vengáis a imagen, entráis, ¿vale? Ok, venga. Final C, 400 metros femeninos. 6 participantes. Sí, ya lo creo. Victoria va a ser para Bárbara Cambró, 54-40. Ganadora del año pasado en esta prueba de 400 metros en la final B. Este año también ganadora Bárbara Cambró, Trailers de Castellón. Hola, buenas tardes. Arratsaldeon. Buenas tardes a todos. Os saludamos desde Ordizia, desde donde vamos a tratar de contaros el Seigarren Ordizia Sari Nagusia Memorial José Antonio Peña. Estamos con vosotros Xavier Erenchun y yo, Gabriel Beldarrain. Y bueno, vamos a empezar con la final A de los 400 metros, en las que corren en la calle 1 Nora Zubillaga de la Real Sociedad, en la calle 2 Juncal Echegaray del Super Amarabat, en la calle 3 Nerea Ircio del Barrutia, en la calle 4 Gaita El Garraz del Atlético San Sebastián, en la calle 5 Clara Lozano del Grupo Empleo Pamplona y en la calle 6 Ariadna Guréndez de Leala Blanca. La mejor marca de las participantes la tiene Nerea Ircio del Barrutia, 56-17, y este año ha hecho 56-47. Y como curiosidad podemos decir que Gaita El Garraz, que corre por la calle 4, es una especialista en los 400 metros vallas, donde acaba de hacer marca. Denboraldiko marka hoberena Nerea Ircio Barrutiako taldeko. Están haciendo las presentaciones de las atletas. Como veis, esto es casi como si fueran las Olimpiadas, ¿eh? Luego la retransmisión pues no será como las Olimpiadas, pero bueno, por lo menos la salida. Buenas tardes, yo soy Xavier Erenchun, que voy a acompañar a Gabriel esta tarde, encantado, y estamos prestos para ver la salida de este 400 femeninos que va a dar inicio a esta retransmisión en esta tarde calurosa aquí en Ordizia. Calurosa y ahora mismo ventosa, porque parece que aquí está llegando ya la galerna. Sí. Que por una parte la agradeceremos, pero por otra parte pues creo que el viento pues no va a ser un buen aliado para las atletas en este caso. Dagoeneko. Están ya en marcha, vamos a ver. Lasterketa. Bueno, por la calle 4, la atleta del Atlético San Sebastián, Gaita El Garraz, parece que se pone en cabeza, y también por la calle 3, Nerea Ircio, que es la atleta que tiene mejor marca. Parece que son ahora mismo Lan erditan 200 metroko muga pasata. las que van destacadas, aunque por la calle 5 se está defendiendo muy bien Clara Lozano. Kurba barrenean eta Vamos a ver cómo se desarrolla esto, porque en esta prueba es fundamental regular las fuerzas. Vamos a ver, ya están en la recta final, dándolo todo. Parece que Gaita El Garraz se va a hacer con la victoria. Vamos a ver. Así es. Marca 55-64, pues ha hecho marca personal por mucho. De largo además, Gabriel, de largo, porque ella salía con 56-42. Marka pertsonala izango litzateke. Bai. Ia segunduak jetxi omen du.
Bai, esan behar da, bueno, danok dakizuen bezala, gaurko egoera edo kondizio klimatologikoak bereziak dira, izugarrizko beroa jasaten ari gara egun hauetan, eta gaur ere errekorrak hausteko moduko temperatura izan dugu, baino baldin eta badakigu kostatik oraintxe iristen zaizkigun berrien arabera, eguraldiak bortizki aldatzen hasita dago, kostaldean galerna moduko bat sartu da, eta hemen dagoeneko nabaritzen dira haize bolara nahiko bortitzak, ikusiko dugu ze eragina daukaten lasterketetan, baina espero dugu aldaketa proba mitin honetan zehar kondizioen aldaketa garrantzitsu bat. Haize esante zartu inda, eta, bueno, berez, orain arte ondan beroa, lasterketan motentzako ez da hainbeste nabaritzen, baina sortzeunan ja ikusi dugu eta 1500 lehenengo serietan petada batzuk, eta orain haizeakin, bueno, askartasuneko probetan rekta baten nabaritu egingo dute, hala ere, lehenengo karrera honetan marka pertsonala ikusi dugu. Berez, orain mutilen seria ikusiko dugu Errealako 4 atletekin. Nahiko ezagunak Gipuzko aldean. Lehenengo kaletikan Asier Fernandez ikuiko dugu, Errealako atleta. Sub-20ko Espainiako txapelduna izan da 200 metrotan, eta gero hemen errelegu hartuko nago komentatzen. Gero bigarren kaletikan Itoitz Rodríguez ikuiko dugu, sortzeunen Euskadiko txapelketan bigarrena egin duela 2 aste, eta normalen ligan konpetitzen du Asierrekin eta beste Adrian Rokandiokin laugarren kaletikan ateakoan errelako beste atletakin konpetitzen dute batea. 3. kalen Iban Dani Geldenaiz ikuiko dugu, 5. kaletikan Kevin Mina, eta 6. kaletikan Errealako beste atleta bat, hau Madrildarra, David de Blas. Bai, izan bezala, partaiden artean, marka hoberenarekin Asier Fernandez daukagu, dagoeneko hasita dago lasterketa, lehenengo 1 metroko kurba egiten oraintxe. Azkaratea da Itoitz Rodríguez kanpoko kaletikan, baina Rokandiok aurrea jo du, eta 200 metrotatik lehenengoa pasatzen nahi da. Haizea kontran izan dute orain lehenengo 200 metrotan, baina oraintxe alderantziz, atzetik sartuko zaie, eta alde izango dute azkeneko 1 metroko rekta zuzengune honetan. Adrian Rokandio lehenengoa, Asier Fernandez bigarrena gerturatzen nahi da, eta remontatzen nahi du, bai, Asier Fernandez irabaziko du, azkeneko metrotan aurreatu omen du Adrian Rokandio. Bai, oso lehia estua, Errealeko 3 lasterkarien artean, eta bukaer arte emozioa. Berez, Asier Fernandez edo hemen ospatzeko aldia aukiko du gure artean, orain etortzea konkarrea eta gero. 3. Itoitz Rodríguez ustez sartu indala, baina karrera oso estu dauki dute Asier eta Adrian arten. Entrenamendutako kideak dira, batean entrenatzen dute Adrian Rokandioren aitarekin. Rokandio veteranoena olimpikoa izan zala Seulen, eta karrera polita ikusi dugu. Bai, eman dioten denbora, irazleari eman dioten denbora, 47 eta 51. Horrek suposatuko luke aurten denboraldi hontako marka hoberena Asierrentzat. 47 eta 84koa zeukan, eta, ia segundu erdi bat hobetu du, eta horrek esan nahi du, momentu honean iritsi dela, mitin hontara, eta, naiz eta haizeak gogor jo duen une batzutan, bukaeran markan ikustet interesgarria dela. Bai, ikusten dugunez, bi rektetan ez du inoiz kontran jotzen,
alde batik izartzen da, eta uste grada barnean hobe korritzen dugula. Eta nola azkeneko horrektan naizeik ez du kontran jotzen, hoi atrentetzeko nahiko ona atortzen nahi da. Bueno, eta orain tarte txontan, atletismoak aurrera egiteko hain beharrezkoak dien umeak eukiko ditugu, edo adin txikiko gaztetxoak, beraien doaiak eta demostratzen, hemen sprint edo abiadurazko frogak egiten, eta, bueno, atletismoa sustatzeko modu bezala. Eta hauek izango dira, etorkizunean ziurrenik, hemen olako mitin eta probatan aurrerago aurkituko ditugun atletak. Berrogeita hamar eta 60 metro korrituko dituzte gaztetxo hauek. Berrogeita hamarreko bigarren serie ikusiko dugu oraintxe bertan, mutien arte, lehenengoa nesketakoa izan da. Txindokiko atletismoko eskolako ume guzti parte hartzen nahi dira. Lan polita eta galanta egite dute eskola hontan, Goierriko atletismoko eskola hontan, eta hemen nabarmena da. Ume asko daudela karrera hontan, eta hori eskertzekoa da. Bai, eta era berean, esan behar dugu, luzera jauziko froga ere martxan dugula dagoeneko, 6etan hasi da, eta froga hontan parte hartzen ari diren atleten izenak aipatuko ditugu. 13 atleta aurkitu ditazkegu, luzera jauziko froga honetan, alde batetik Jon Turrado, Tolosa Club de Futbol taldekoa, Jonander Esteban Martínez, Club Deportivo Hernani taldekoa, Matxin Desende, Superramara bat taldekoa, Alex Sánchez, Atlético San Sebastián taldekoa, Luken Aizpurua, Superramara bat taldekoa, Aingeru Martínez, Barrutia taldekoa, Carlos Belver, Atlético San Sebastián taldekoa, Daniel Pérez, Ordiziko Txindoki Atletismo taldekoa, Mikel Agirre, Superramara bat, Pablo Martínez de Gereñu, Durango Kirol taldekoa, Aitor Aguado, Atlético San Sebastianekoa, eta Adrien Ralite, hau ze taldekoa den ez dugu informaziorik, eta bukatzeko Iker Arotzena, Superramara bat taldekoa. Dagoeneko esan bezala, froga hasita dago, eta emaitzak jasotzen goazen einean, saiatuko gara baita ere hauen berri ematen. Bitarte, umen karrera guztik bukatu india, eta segitun, hemendikan 10 minutuka, 100 metroko lehenengo semifinala eukiko dugun nesken mailan. Aipatu luzera jauziko partaideen artean, marka hoberenarekin Iker Arotzena dugula, 7 metro eta 81 zentimetroko marka hoberenarekin. Aipatzeko beste marka batzuk, Aitor Aguado, 7 metrotik pasauta baita ere, 7-17ko marka hoberenakin, eta marka beretsuarekin, 7-17 Pablo Martínez de Gereñu. Hauek izan daitezke, froga hontan ditugun favorito nagusiak. Poliki ikusi daiteke, edo antzeman daiteke, orain arte izan dugun eguzki gogor hori badoala, eta laino antzeko geruza bat sartzen ari da, esan dugun bezala,
eguraldi aldaketaren eraginez, haizea oso aldakorra, momentu batzutan alde, beste momentu batzutan kontra, ikus ditzazkegu antolakuntzako partaide batzuk oraintxe arazoak dituztela toldo edo jarrita dauden instalakuntzak behar den bezala posizioan mantentzeko. Espero dugu haizeak ez gehiora egitea eta oraingo egoera hau mantentzea eta arazo handirik ez izatea. Bueno, eta esan behar dugu, Iker Arotzena Indo Superamara bat saltadorea, aurten Euskadiko errekorra egin dula, bitan, lehenengoan berdindu egin zuen, eta bigarrenen 4 zentimetro gehiagokin 7 metro eta 81 markakin bera rekorra beraena eukiu eta espero dugu gaur edo denboraldi honetan behintzat hobetzen duen Espainiako txapelketako bietera dakan atletak. Bueno, eta tartetxo hau aprobetxatuko dugu. Bueno, Jose Antonio Peña, orain dela urte batzu joan zitzaigun Jose Antonio Peñari buruzko datu batzuk emateko. Dakizuen bezala, mitinak, hemen Ordiziko sari nagusi honek bere izena darama, atletismoari oso lotuta egon zen pertsona, oso maitatua, eta Ordiziko atletismoa ezin daiteke ulertu bea gabe. Hemen atleta asko bai veteranoak direnak, batez ere bere lan garrantzitsuena hemen atletismoa sustatzea, Baiaran, Goierriko Baiaran, atletismoa sustatzea, edozen gauzuetan laguntzeko prest zegoena, eta ezin dugu galdu aukera bere behataz oroitzeko, eta naiz eta denbora pasa txalotzeko. Txalotzekoa da txindoki taldea egiten duen lana, mitin hau mantentzeko, ni parte arte inde urte guztietan gaur aurten ezik, eta ni Donostitik garen bide askokin ikusten egiten den lana, eta esan desun bezala txalotzekoa da Juan Antonio Peñari egiten dioten omenaldia. Horan ikusi dezakegu 100 metroko lehenengo semifinala, lehenengo kaleen Mireia Guerra Atletikon Sebastianeko atleta korrituko du, bigarren kaleen Maria Ignacia Mont, Karina Horn 3. kalean, laugarren kalean Aitana Rodrigo, Atletiko San Sebastianekoa ere, posgarren kalean Lara Gómez Pielagos Kantabriako taldeakin korrituko du, eta seigarren kalean Iratxe Sarasola Grupo Empleo Iruñako taldekoa. Aipatzeko hemen partaide hauen artean, Karina Horn, Ego Afrikarra, 10.88ko markarekin azaldu zaigu gaur hemen sari nagusi hontan, eta emaitza nagusienen artean, aipatu dezakegu, aurten Maurizion ospatu diren Afrikako atletismoko txapelketan, joan den ekainaren 9an, 3. postua lortu zuela froga hontan, 100 metrotan. Beraz, parte hartzaileen artean, dudari gabe, favorito nagusiena. Ikusten zaio, landuta hola, eta bere markaengatik ere, eta Afrikako txapelketan hola ibiltzea nibela da. Badirudi 100 metroko froga hontan behintzat, haizea alde izango dutela, nahiko bortitza gainera, gero ikusiko dugu haizearen intentsitatea edo indarrak markak balio gabetu edo baliotu egiten duen. Eta ze
sei atleta ateako dira, eta 5-12 segundutik jaitsin dute baten behintzat bere karreran. Ez ematen du semifinal azkarrena izango hala. Karina Horn esan dugun bezala 10:88ko denborarekin partaideen artean hoberena dugu, baina esan behar aurtengo denboraldian bere marka hoberena 11:08koa izan dela. Ikusiko dugu gaur, ea lortzen duen 11 segundu 0:08ko denbora hori hobetzea. Bai, eta ematen du haizea beraien alde eukiko dutela karrea hontan, 100 metroko karrea bakizue rekta batean egiten diala, eta hemen haizea importantzia handia dakaz, zeren egiten duten marka, igual haizearen arabera balioa daka edo ez. A ber, ikusiko dugu, zenbateko haize emate duten. Bai, epaiek hortze dauden neurtzen, gure aurren, ez esate duten. Bai, hortxe daude, hor ikusten ditugu anemometroa edo haizearen intentsidadea neurtzen duen gailuari begira. Ez dakigu arazoren bat dagoen, baina esan bezala, momentu honetan, eta esan dugun klimatologiko egoerangatik, haize nahiko fuertea daukagu, eta ikusi egin behar honek ahalbidetzen duen, lasterketetan lortzen diren emaitzak balio izatea, edo ez. Prest dagoeneko, atletak, 100 metroko froga honetan. Hortxe dugu favorito nagusiena, esan dugun bezala. Karina Horn, surafrikana. Konzentrazio handiko momentuak, horrelako lasterketa esplosiboetan. Karina daula prestatzen nahi dira, bere postutan ipiniko dira bantxe bertan. Velocista bere protokolo partikularrak ate, beti. Eta ikusi izakegunez, bigarren kalen atea behar zan atleta Marina Ignacia Mont ez dala agertu. Arazoa daude Bai. kaleko tramankulu hauekin hortze aizak eramaten ditu eta atzen agertu indana batzuk eramateko da El Pájaro, atleta oso ezaguna, 100 metrotako Bartzelonako atleta, azkenen Iruñan korritu zuen eta emate du aste honetan Euskal Herritik korritzea asmoa zukala, eta bigarren mitina da 3 egunetan gure tarte. Bai, aipatu duzun bezala, Ángel David Rodríguez, oso atleta karismatikoa, atletismo munduan, eta eskertzekoa, beste urtetan bezala hemen izatea, sari nagusi hontan, Ordiziko sari nagusi hontan. Bai, atleta veteranoa, hala ere segitze du, bere taktika beti da oso azkar ateatzea, eta bueno, aukera eukiko dugu gero ikusteko bere semifinalen, eta segurazki klasifikatu dala ze oso ausarta karreran. Oraintxe, esan dugun bezala, umen sariak eman dituzte eta 100 metrotako lehenengo semifinala ikusiko dugu. Bai, dagoeneko atletak takoetan,
eta berehala 100 metroko proba honi hasiera eman zaio, oso indartsu, esan dugun bezala Karina Horn, aurretik, errez, oso boteretsu, Aitana Rodríguez bigarren, eta 11:08ko denbora eman diote, horrekin bere temporaldiko denbora berdindu egingo luke. Aitana Rodrigo bigarren, eta Mireia Guerra Athletikokoa ere hirugarren. Serie honetan Maria Ignacia Mont eta Laura Gómez ez dira atea. Bi baja ikuko ditugu. Eta Iratxe Sarasola laugarren, jatu da. 11 segundos, 7 centésimas. Bai. Centésima batengatik, jeitsi indu. 11, bai, 11:07. 11 segundu eta 7 euneneko, eta badirudi hori izango litzatekela mundialean aurten ospatuko den atletismoko munduko txapelketan parte hartzeko eskubidea emango zuen marka izango litzateke. Bai. Oso pozik. Eta ematen du, ez dula 100 eman serie honetan, klasifikatzeko azkaratea da eta gero mantendu indu, berez ez da arraroa izango finalean asko gehiago korritzea. Hobetzen duen marka hau eta egun baten bi minima ikusten ditugun. Bai, aipatu behar, oraintxe semifinalak, erdi finalak ospatzen ari direla, eta sari hontan bukaeran berriz lehiatzeko aukera izango dutela finalean, klasifikatzea lortu duten atletek. Aukera berri bat izango dute, beraz, marka ontzeko. Bai, eta ja prest daude bigarren finalean parte hartzeko 5 atleta, lehenengo kalen Irati Azpilgain, Tolosa taldekoa ateakoa, bigarren kaletikan Nora Ituarte Tolosakoa ere, hirugarren kaletikan Nerea Galpaso Atletiko San Sebastianekoa, laugarren kaletikan Itxaso Madariaga Errealakoa, eta bosgarren kaletikan Nuara Soltzaga Iruherri Iruñako taldekoa. Oso marka antzekoak partaide guztien artean, beraz lehia estua espero da. Erdiko hiru kaletikan ateatzen dian iruneskak, Nora Nerea eta Itxaso neko parekatua daude markakin, Irati ere pixkatatxagoa, baina dena 20 zentesimetan daude, eta, karrea irekia izangoa. Irudetan duzue, lehenago aipatu dugun luzera jauziketa. Ikusten dezuen bezala luzera jauzian ere, eta argi ikusi daiteke haizeak bortizki jotzen duela. Horrek ziurrenik lagundu egingo du, marka hobeak egiten, baina beti bezala anemometroak edo haizearen indarra neurtzen duen gailuak erabakiko du markak balekoak diren, ala ez. Jon Andre Esteban, Hernani taldekoa prest dago salto egiteko, leheno Jon Turrado Tolosakoa, ezkerran ikusten duguna eta salto egin du, eta atzen Matin Desande Superamara taldekoa prest dago. Orain esan dugun zala, Jon Andre Esteban, Hernanikoa, prest, eta salto egin du bendukan gutxia. Salto ez da baliokoa izan, epaileak bandera gorria erakutsi du, horren seinale. Esan behar dugu kondizio hauetan, haize honekin ziurrenik
atletek beren lasterketak, aproximazio lasterketak, jauzia egin aurretik, ondo egokitzen arazoak izan ditzaketela, eta haizearen eraginez, lasterketa hau berriz egokitzen aritu beharko dira. Itsasoma Areaga irabazin du bigarren final erdila, 100 metrotako bigarren final erdila. Eta bakagu finalako biletea erosin duen beste batek. Afrikako txapelketetan hirugarren postua eskuratu zuen gutxieneko marka munduko txapelketarako 11 segundo 7 eguneko. Eta izea guntzat ematen du, marka. Egin dezagun, segitzagun, gazteekin, gazteagoekin. Alegin eska, hirugarren, Maren Etxeberria, bigarren, Nataleena eta garaile Elene Baldas. Hirugarren postuan, Oraintxe gaztetxoen probaetan parte hartu dutenen artean sari banaketak egiten. Eta prestatzen nahi dira nesken 100 metrotako hirugarren final erdian parte hartuko duten aletak. Segidan bere egin jungo gea. 5 atleta izango dira. Eta hause dira, lehenengo kaletikan Itxaso Estala Txindoki taldekoa korrituko du, bigarren kaletikan Olatz Peña Aletiko San Sebastianekoa, hirugarren kaletikan Ana Gomez Superamara batekoa, laugarren kaletikan Izaro Hernández Berango taldekoa eta bosgarren kaletikan Iratxe Navarro Baldizarbe Gana Iruñako taldekoa. Ana Gomez ateakoa hirugarren kaletikan eta denboraldiko marka obereneakin eta beste atletikan Olatz Peña betiko marka oberena daka. 12 segundu eta 30 zentesimekin. Nahiko parekatuak dira 5 markak eta bere karrera polita ikusiko du. Nahiko parekatua eta ikusiko dugu nola ateatzen dian, ze importantzia garrantzitsua izango da. Calle número 3, dorsal 10, Ana Gómez. Calle número 4, dorsal 12, Izarro Hernández. Calle número 5, dorsal 17, Iratxe Navarro. Tercera semifinal, 10 metros femenino. Aurreko serian bezala oso denbora paretsuak, parte hartzaileen artean. Eta oraintxe haizea badirudi zeozer baretu dela, ea aprobetxatzen duten atletek, eta kondizio egokietan korrika egiteko aukera daukaten. Eman zaio irtera, 100 metroko froga honi. Olatz Peña aurrea hartu du, baina Izaro Hernández azkeneko momenton nahiko parekatuak ailegatu dira biak. Zan behar dugu Olatz Peña lesionauta ibili dela aurten eta denboraldiko azken tartera indartsua ailegatu dela. Ikusiko dugu, biak berez klasifikatu egongo dira, denboren arabera, baina horren digan ezin dezakegu esan zinek irabazi duen. Ez, eta denbora ere kronoa ez da gelditu, beraz ezin dugu jakin ze denborarekin irabazi den 100 metroko lasterketa hau. Itoiz Rodríguez, hirugarren. Ematen du Izaro Hernández lehenengoa sartu dela, Olatze askaratea da, baina aurreratu omen du karrearen bigarren erdilen. Realeko hiru ordezkariak. Ikus dezakegu haizearen okerrez banago azken lasterketaren haizearen intentsitatea 3,3koa ematen dutela, honek balio gabetu egingo luke lortu den marka. Noski ez lasterketaren emaitza eta postua. Ez dakigu Karina Horn korritu dunen olakoa izango zen, baina olako izango balitz, marka balio gabeko izango zen. Bai.
ikusiak egu Asier Fernández bere sariakin. 6, Anari Madariaga, calle 2, dorsal número 3, Ushua Palategi, calle 3, dorsal 22, Nerea Sorondo, calle número 4, dorsal 4. Lareon metotako finalen parte hartu dituzten Realako 3 atlete podiumen. Eta hon hemen laugarren eta azkeneko final erdikoa, enuneko final erdikoa 5 atletateako dira ere, eta hausek izango zidean. Lehenengo kaleten Anari Madariaga Errealakoa, bigarren kalen Ushua Palategi Errealakoa ere, hirugarren kaletikan Nerea Sorondo Superamara batekoa, laugarren kaletikan Eider Arregi Galdakao aleta, eta bosgarren kaletikan Uxue Lopez Txindokikoa. Irtera balio gabekoa izan da. Bai, epailea iguantxe. Eta hondan ere marka nahiko parekoa dira, Postaletak. Bai. Eta arautegia jarraituz, atleta bat kanporatua izan dela uste dugu. Ez dakigu orain, uste dut, 3. kaletik zijoana. Bai, Nerea Sorondo, Superamara batekoa. Bai. Bai. Eta beste aukera berri bat izango dute. Honek honek balio du. Oso estu, 4 partaideak, bukaera arte leia gogorrean, eta gauden lekutik ezin da antzeman, nork zeharkatu duen helmuga lehendabizi postuan, baina... Uxua Palategi ematen du lehenengoa sartu ala, zen aleta sorion dute eta beraiek gutxitan faio egite dute hontan. Baina dena batea sartu dira. Bueno, eta lehen haizearekin arazoa komentatu dugu luzera jauzian haizeak arazoak sor ditzakela, aproximazioko lasterketa hortan, pausoak ondo neurtzeko eta behar den neurrian jauzia egiteko, era berean pertikako froga dugu martxan dagoeneko, eta partaideak pertikako froga honetan honako hauek dira. Iraia Mendia, Txindoki atletismo taldekoa, Elorri Garzia, Txindoki atletismoko taldekoa baita ere, Magi Mendizabal, baita ere Txindoki atletismoko taldea, Sara Garzia, Txindoki atletismo taldekoa, Getari González, Real Sociedad, Ane Castillo, Barrutia atletismoko taldekoa, Malen Urduña, Superamara bat, eta favorito nagusia eta Malen Ruiz de Azua, Valencia Club de Atletismo taldekoa. Ikusiko dugu haizeak ze eragina duen froga hontan. Haizea bai da... 6 batekoa eman dute azkenekoan, dela asko. Bai, arerio oso gogorra izan daiteke haizea gaurko partaideentzat. Prestatzen nahi dira 100 metroko mutilen lehenengo final terdin, eta karrea politeukiko dugu oraintxez, ateatzen dianen aleta, marka nabarmena dakate. Lehenengo kaletikan Joseba Larrauri Tolosakoa ateakoa, bigarren kaletikan Ángel David Rodríguez El Pájaro, Barcelona taldekoa, uste 8 aldiz gutxienez izan dela Espainiako txapelduna, distantzia hontan. Tijan Keita 3. kaletikan Capex taldekoa korrituko du, 4. kaletikan favorito
nabarmena Carlos Andrés Palacios, Kolonbiakoa, asteazkenen Iruñako Jesus Hernández mitinen irabazin zula, Andoni Calvano Errealakoa, atleta hau segitu behar dugu gertutik gantz, aurten marka oso politak egiten ditu Euskadiko rekorra bitan distantzia hontan eta 200 metrotan batitu indu, eta Adei Larraz Grupo Empleo Iruñakoa korrituko du 6. galetikan. Bai, esan bezala, Carlos Andrés Palacios dugu favorito nagusiena, bere marka honena 10-16koa da, eta maitza honenen artean, bere herrialdeko, esan bezala, Kolonbiako txapelduna 100 metro eta 200 metroetan. Bai, baina Andoni Calvano esan dugu, baina ez da irtera marran, pena da. Bai, 4 atleta bakarrik. Oso estu. Eta Tijan Keita, 3. galetikan, eta Carlos Andrés Palacios 2. Ángel David Rodríguez Pájaro oso azkar atea da beti bezala, eta karrera erdin buelta eman indiote beste bi atletek. 4,8ko haizea ematen dute, beraz, honek ere balio gabetu egingo luke, edo egingo lituzke lortu diren denborak. Okerrez bagaude, 10 eta 28% denbora eman diote irabazleari, konfirmatu behar izango dugu, 10-25 ematen dute, lehenengoaren denbora, hortxe ditugu parte hartu berri duten atletak, Ángel David, urte asko daraman atleta, munduko txapelketa, Europako txapelketa parte hartu duen atleta, oso maitatua, eta esan dugun bezala eskertzekoa gaur hemen gure artean izatea. Esan dugun Andoni Calvano ez datea, eta Adei Larraz Grupo Empleoko taldekoa ez da ere. 4 atletatea dira esan dugun bezala. 2. final erdian, hause ikuko ditugu, nola prestatzen nahi dian atletak. 2. galetikan Eugenio Moreda Barrutiako ateakoa, 3. galetikan Aimar Arritunandia Errealako atleta, 4. galetikan Jorge Jarramendi Grupo Empleo Iruñakoa, 5. galetikan Jerai Beroniz Errealakoa, eta 6. galetikan Andoni Zabala, atletismo portugaletekoa. Marka oberena denboraldi honetan bintzat, Aimar Arritunandia daka, baina oso parekatua daude 5 atletek. Poliki-poliki orain arteko probetan lortutako emaitzak eta denborak ateratzen doazen heinean saiatuko gara zuei helarazten, baina lehendabizi 100 metroko lasterketa berri bat ikusteko aukera izango dugu. Jerai Beroniz aurrera mandu, baina azkeneko momenton Jorge Jarramendi Grupo Emplekoa uste zartu indala. 10-84ko denbora. Eta izea ontan behintzat 0,8koa mandute bakarrik. Bai, hori dirudi, haizeak 0,8ko indarrarekin, beraz marka baliokoa izango litzateke. Ea poliki-poliki haizea hau baretzen doan eta finaletarako behintzat lortzen diren markak
baliozkoak diren. Bitartean, lehenago ospatu diren bi 200 metroko frogen emaitzak emango ditugu. Lehenengo seriean, irabazlea Barbara Kamblor izan da, eta lortu duen denbora 54 segundu eta 38 ehunekoa izan da. Bigarren postuan Eliani Arletis izan da, Atletiko San Sebastianekoa 54 eta 86 ehunekoa, eta hirugarren postuan serie horretan Lara Gomezek lortu du, Pielagos taldekoak 55 segundu eta 6 ehuneneko denborarekin. Bigarren frogan, bigarren 200 froga honetan, lehenengo postua lortu duen atleta, Atletiko San Sebastianeko Gaita Eljarraz izan da, 55 eta 62ko denborarekin. Bigarren postuan Nerea Irtzio, Barrutia taldekoa, 56 eta 24ko denborarekin, eta hirugarren postuan Clara Lozano izan dugu, Grupo Empleo Pamplonakoa, 57 eta 33ko denborarekin. Beste 100 metroko lasterketa bat. Hortxe izan dugu 100 metroko froga berri bat. Ospatu berri dan euneko froga honetan parte hartu duten atletak: Miguel Ángel Gutiérrez, Suanze San Blas taldekoa, Julen Ortiz de Urbina, Portugalete taldekoa, Pablo Martínez de Gereñu, Durango Kirol taldekoa, Raúl Santirso atletismo Portugaletekoa, eta Mikel Blanco izan ditugu atletismo Santurtzi taldekoa. Urrengo proba, 100 metroko laugarren final erdikoa izango da, eta parte hartuko duten atletak: Ignacio Etxebarren, atletismo Santurtzikoa, Mikel Desa, independiente bezala korrika egingo duenak, Ander Roy, atletismo Portugaletekoa, Alejandro Moreno, Iber Rioja taldekoa, Josep Antoni Espinal, atletiko San Sebastián taldekoa. Dagoeneko prestatzen irteerarako. Partaideen artean marka hoberena duena Mikel Desa dugu, esan bezala independiente bezala parte hartzen arituko dena, 10 segundu eta 82 ehunenekokin. Bueno, eta aprobetxatzen dugu tarte hau, beste hemen ondoan izango dugun beste atleta bat aurkezteko. Eta bea izango dugu korrika egin ondoren, hemen komentarista lanetan laguntzen. Asier
Asier Fernandez izena aipatzea astu zaigu. Asier Fernandez oraintxe parte hartu berri duen atleta hemen izango dugu eta lagunduko digu emanaldi honekin, sari nagusi hontan ikusten ari garen guztiarekin eta beraz behari hitza emango diogu. Bai, kaixo, eskerrik asko. Bueno, a ver, baina 100 metrotako semifinalekin zemuz, ikusiko ja markak aktualizatzen zen, baina serie honetan Ander Roy eta Ignacio Etxebarren sartu dira lehenengoak, eta ikusiko ze markak lortu dituzten, ze bintzat ikusten zen, metara iritsi nian kontentzu dela, ez dakit aizea nola izango den, ze nesken lehenengo serien aizea legala izan den arren nio razpian egon da ratxa fuertek sartzen nahi dira, beraz, markak dakizkigun eta mugikorrean behiratzen, emaitzak igotzen dikoazten. Baina, edozein kasutan, badirudi gaur haizeakin sorte pixkat euki izan ez gero, egun oso ona gelditu dela korriteko, ze enbata sartu denetik haizea hasieran metan kontrantze bilen eta orain alde, jotzen du beraz. 100 metrateko txapo, eta baita ere luzera jauzirako, badakit behian negola ikeratozenak 785 salto bat egin duela, baina haizea egia esan ez dakit zenbateko izan den. Eta haizea legala izatukotan Euskadik horrekorra izango litzateke. Laugarren 100 metroko laugarren final erdiarekin goaz. Dagoeneko irteeran, 4 atletak. Lehen puestuan hemen Andoni Manterola Realeko atleta dagoela dirudi. Baita ere Dimitri Rikorekin batera. Eta ikusiko marka 11:26. Izatekotan marka pertsonala izango litzateke, baina haizearen baitan beti ere. Final aurrekoetan, bien bitartean. Aipatu nahi duzu Iker Arozena, behin eta berriro, 7 eta 91 fere. Euskadiko marka hori izaten ari dira baina luzera jauzeko emaitza. Momentuz hori, markak ez dute balio, orain esaten ari dira. Ea lortzen duen, salto bat sartzea haize legalarekin zeren jada 2 salto 780 gainetik sartu ditu eta hori, haize asko egiten du momentu honetan, baina sorte kontua da, esan bezala nesken 100 metrotako lehen final erdian Katrina Hornek 11:08ko marka lortu du eta 1,8ko haize aldeko haizearekin. Eta ikusi izan dugun bezala 1,9ko haizea eman diote irabazleari, orain beraz baliokoa izango litzateke. Andoni Manterolarentzat. 11:26rekin. Bueno, ez dakinarentzat metro segunduko haizeko neurketak hartzen dira eta bitik gora markek ez dute balio, hau da, marka adibidez hemen finalera pasatzeko balioko luke, baina gero rankingetarako edo klasifikatzeko beste tokietara klasifikatzeko ez dute balio. Beraz, kontuan eduki beharko ditugu bai 100 metrotan eta baita luzera jauzian. Bai, eta tartetxo hau aprobetxatuko dugu, lehen esan bezala, 100 metroko frogan emakumezkoek lortu dituzten emaitzak aipatzeko. Lehenengo final erdian, irabazlea, esan bezala, Karina Horn izan da, Hego Afrikarrak, eta bere denbora 11 segundu eta 7 euneneko denbora eman diote, honek mitineko edo sari nagusионtako errekor berria supusatuko luke. Bigarren postuan Aitana Rodrigo izan dugu, Atletico San Sebastianekoa, 11:68ko denborarekin, eta hirugarren postuan Mireia Guerra, 11:87ko denborarekin. Aipatzea arren besterik gabe, Katrina Hornen marka ere munduko txapelketan sartzeko marka minima badela. Beraz, hori, Eugenen izango da txapelketa, da hontan, eta, klasifikatu da. Baina, Katrina Horn bai izan dela Joko Olimpikotan hainbat aldiz uziki izan dugun atleta, beraz, beti polita da ez, hemen horrelakoak eukitzea. Bai, poztekoa, gure sari nagusi hontan horrelako markak ikustea. Jarraitzen, 100 metroko bigarren final erdian, lehenengo postua, Itxaso Madariagak lortu du, bere denbora Real Sociedad taldekoa, bere denbora 11:76koa izan da, bigarren postuan, Nora Ituarte, Tolosa Club de Futbol taldekoa, 11:87ko denborarekin,
eta 3. postuan Nerea Galpasoro, ordiziarra, naiz eta Atletico San Sebastian taldean dagoen, eta bere denbora 11 segundu eta 80 izan da. Hirugarren finalerdian, lehenengo postuan, Izaro Hernández Berango atletismo taldekoa izan dugu, 12:28 denborarekin, 2. postuan Olatz Peña izan dugu, Atletico San Sebastian taldekoa 12:36 denborarekin, eta 3. postuan Kira Pascual, Tolosa Club de Futbol taldekoa 12:53 denborarekin. Eta bukatzeko 4. semifinala, azken semifinalea, Uxue Apalategi Real Sociedad taldeko atletak lortu du lehenengo postua, 12:36 denborarekin, 2. postuan Uxue López, Txindoki atletismo taldeko atleta 12:37 denborarekin, eta 3. postuan Eider Arregi izan dugu Galdakao atletismo taldekoa 12:57 markarekin. Bai, bueno, pixkat esatearren gero finala edukiko du berriro ere, ea haizeak, haizea pixkat lasaitzen bada ere marka legalak edukitzeko aukera izango dugu eta lasterketa polita izango da. Hemen tamalez 6 kale ditugu, 6 postu bestirik ez daude finalerako, baina, bueno, ikusi ditugu haizea oaingoz kasu gehienetan gehiagizkoa izaten ari da, baina, bueno, zegoen eman da horrela izango zela eta baita ere zegoen eman da gero gutxinaka jeizen joango dela, beraz, ea finalak direnerako jada, 2 metro segunduko azpiko markak ditugu. Bai, eta iragarrita zegoen bezala eta irudietan ikusi dezakezuenez, haizea nahiko baretu dela ematen du, ea horrela jarraitzen duen, orain dela minutu batzuk gendun haizearekin konparatuz momentu honetan asko baretu da, eta itxura ona hartzen ari da, esan bezala, datozen proba, datozen finaletarako. Bai, bueno, orain Pertiga eta luzerako finalak izango ditugu, eta gero ja berehala hasiko da 1500koa, zazpiak eta 10etan okerez banago, beraz, 10 bat minutu barru, nesken kasuan lehenengo eta gero gizonezketan, beraz, bueno, hain ea erakusten dizkuten irudiak batez ere gu hemen gauden tokitikan eta baita gradatik ere ezin baitezakegu luzera jauzia ikusi, bueno, hemen, Pertika jartzen digute, baina, bueno, aprobetxatuko dugu ere agian errepaso txiki bat egiteko 1500ko lasterketari. Bai, eta hortxe, Pertikako jauzi bat, lehenago aipatu dugun bezala. Bueno, aipatzegatik, Pertikan justo bain horra atzean ikusi gu, Malen Ruiz Lazua berak du mitineko rekorra eta bera da asko bat gaina gorko favoritoa lehen posturako. Bai. Eta oso forma honean dago egia esan, 4:43ko marka lortu du aurten, 4:47 da bere marka pertsonala, Espainiako txapelduna izan da hainbatetan arrasateko atleta, Valencia Club de Atletismon dagoen atleta. Eta, bueno, kasu honetan Pertikan gertatzen duen bezala, bera oraindik ez da hasi eta oraindik hasteko falta da, zeren desberdintasun handia dago bere marka eta besteen markan artean, eta historia oraindik ez da nahikoa igo. Aipatzeko Pertikako proba honetan, Txindokiko 4 partaide gaztetxo ditugula, eta honek erakusten du, hemen talde honetan, atletismoko Txindokiko talde honetan lanean ari direla, eta Pertikako proba exigente hau sustatu nahiean, dabiltzala, ea lortzen duten urrengo denboraldietan bere markak hobetzen, eta ea egunen baten Malen Ruiz de Azuari itzala egiten izaten dugun hoietako bat. Bai, ja aspaldian ikusi da Gipuzkoan badagola kantera osona, lehenengo, bueno, gaur egun bai Malen Ruiz de Azua eta baita Maialen Aspe Espainia mailan dauden Pertika jauzelari hoberenetarikoak dira, eta aurretikan Naro Agirre Donostiarra ere Joko Olimpikoetan ibilitako atleta da, beraz, ohitura handia dago eta polita da ikustea, bada proba bat pixkat desberdina, materiala eskatzen duena, implikazio berezi bat eskatzen duena, eta polita da ikustea, bueno, hemen ikustu Carlos Belberren bai, luzera jauzian. Eta ikusten da bandera noainikan haize pixka ere badabilela. Bai. Bai. Bueno, eta komentatziarren, ja berehala 1500ko
lasterketak hasiko dira, nesketan 2 final edukiko ditugu. Eta, bueno, aipatzeko, ez dakit hemen dauden partaide guztiak aurkeztuko diren, baina behintzat ustez lehen serian Celia Anton edukiko dugu Erbilanetan, oso Espainia mailan oso atleta ona, beraz, ziur nago orain ez daukat aurrean ze ritmora joango diren, begiratuko dut, badakit sare sozialetan txinduzi atletismo taldeak eskegi zuela, baina hori, Erbilanetan edukiko ditugu final nagusietan, hemen agian ikusi daiteke. Erbilanetan ikusiko ditugu atleta ere onak, leheno Itoitz Rodriguez 200 metrotan ikusi dugun atleta bera ibiliko da, hemen ez dakit agertzen diren, hemen dugu Celia Anton, 1000, 2:50 eta 2:53 artean pasa beharko du. Mitineko errekorra okerrez banago 4 minutu 22 segundukoa da, nesketan, eta nik esan nuke ikusita nortzuk dauden gaur hemen marka hori motz geratuko zaiela. Jada eduki dugu lehen mitineko errekorra 100 metrotakoa, gaina pasaden urtean Irati Mitxelenak lortutakoa 11:59, Katrina Hornek zapaldu egin du, 5 dezima jeitsi ditu. Eta hemen ikusi ezakegu hori Nerea Nasagaztik du 1500ko errekorra 4 minutu 22 segundukoa, nik esan nuke gaur dena ondo ateratzen bada eta erbia erritmo hortara pasa behar dela kontuan hartuta. Ziurrenik beste mitin rekor bat edukiko dugula eta berdina esaten dut mutien kasuan 800 metrotan errekorra gaur Erbilanetan egongo den David de Blasena da, bat 50-14 eta serie A horretan, serie horretan Itoitz Rodriguez Erbilanetan bat 0-5 pasa behar du 500koa, beraz ziurrenik esango nuke, gero ere hori egin behar da, baina ziurrenik esango nuke 2 mitin rekord horiek oraindik hilikolo geldituko direla gaur eguna bukatzeko. Bai, dagoeneko ikusten ditugu 1500 metroko partaideak kontrako zuzengunean berotze lasterketak egiten eta laister izango ditugu lehiakean artean lehiatzen. Hemen luzera jauzian, berriz ere 23 participantes, 23, 23 parte hartzaile. Eta berriro ere ikusten da, oraindikan nuloko bandera mugitzen ari dela, haizea badugu. Única final. Gran Premio Ayuntamiento de Beasain, Saria. Bueno, eta poliki 1500 metroko proba honetan parte hartuko duten atleten izenak izendatuko ditugu. Celia Anton, Klub Atletiko Adidas taldekoa, Judit Otazua, lehen hau esan dugun, aipatu dugun atleta, Bidezabal Durango taldekoa, Euskadiko txapelduna orden. Josefa Quezada, Bai, atleta aipagarri ziurrenik Juditekin batera markagatik 4:15 eta 4:17, esan bezala mitineko errekorra 4:22, beraz, nik uste haiek biren artean egon daitekela borroka. Bai. Laura Priego, Bilbao Atletismo taldekoa, Ángela Viciosa, Vicky Foods Athletics taldekoa, Laura Acuña. Bai, hemen hainbat Txileko atleta ditugu, bai, Laura Acuña, baita Josefa Quezada. Bai. Eta, bueno, esan bezala ikusi beharko da, azkenean mitinetan gertatzen dena da, normalean lasterketak nahiko azkar ateratzen direla, hemen Celia Anton edutuko gu Erbilanetan karrera hori azkar atera daiten, baina lehenengo serie hau final A izango dela, ez dakit, ordena leheno guri ere 200 metrotan ordenarekin, aldaketa txikiak egin dituzte azkeneko momentuan, beraz ikusi beharko dugu lehenengo A finala edo B finala ateratzen den. Nik ulertu dut final bakarra izan behar litzatela. Dagoen jende kopuraren arabera, bai. Nik esango nuke bintzat hau A finala. Bai, A finala. Jarraituz, Jone Zabaleta izango genuke, Atletico San Sebastián taldekoa, Miren Martín, Universidad León taldekoa, Carmen Viciosa, Vicky Foods Athletics taldekoa, Sara Bogo, Las Celtiberas taldekoa, Iraia Mendia, Txindoki Atletismo taldekoa, Beatriz Álvarez, Valencia Club de Atletismo taldekoa, Angarar Davis, Atletismo taldekoa,
sprint taldekoa, Idoia Piko, Oviedo atletismo taldekoa, Sara Villasante, Superramara bat taldekoa, June Arbeo, Alcampo Escorpio 71 taldekoa, Antia Castro, Ourense atletismokoa, Olatz Flores, Atletico San Sebastianekoa. Bai, eta, bueno, hemen aipatzeagatik, Gipuzkoar eta Euskaldun asko ditugu serie honetan eta gainera maila altukoak, bueno, aipatu ditugunak, ez da, Judito Tazua, Jone Zabaleta, Miren Martín, Iraia Mendia, Sara Villasante, Idoia Piko, June Arbeo eta Olatz Flores. Normalean atleta hauek guztiak Espainiako txapelketan jarduten dira, eta ikusiko dugu ea ze punturaino, ez, bueno, mikinetan beti gauza arraroak ikusi daitezke, ikusiko dugu ze punturaino jendea Celia Antoni jarraitzen saiatzen den. Printzipioz, nire apostu izango litzateke Judito Tazua eta Josefa Jada biak parte hartzen baute, bintzat Judit hor irtenan ikusten dut. Haien biren artean egon beharko litzatekela nor gehiagoka, baina bueno, mikinetan gauza asko ikusten dira, karrera polita aurrean duguna. Partaide asko daude baitaren, honekin kontu eduki behar da, hasieran nahiko nahazte borrazte izaten delako serie hauetako irteera. Eta, bueno, ez dakite bain, bat ditu Hogeita hiru atleta. Ikusi beharko, espero arazorik ez egotea, hor ja ikusten dugu adibidez Celia Anton lehen postuan jarriko dela. Bai, esan bezala, bera izango da erbia froga hontan, bera saiatuko da, esan aipatu bezala, 1000 metroko muga hortatik, 2:50 eta 2:53 tarteko denbora bat markatzen. Bai, eta, bueno, ez diate gaizki utzi nahi izan, Judito Tazua eta Josefa Jada lehen postuetan jada kokatu dira. Laura, kuina, eta ere hor, txiletarrak nahikeko ekipazio gorri horrekin ikusten ditugun biak dira, bat eta 2 dortxalarekin, 15. dortxalarekin Judit Otazua, Angela Viciosa, 21. dortxala. Ba, aipatu ditugun marka hoberenak lehen postutan kokatzen saiatu dira hasieratik, beraz, badirudi ja ikusten da soilik luzeragatik, eta orain ikusiko guea lehen lareuna zenbatean pasatzuten, baina badirudi lasterketan nahiko azkarra aterako dela. Bai, eta lehenago aipatu dugun bezala, aurretik programatuta zeuden bi seriak bateratu egin dituztela ematen du, eta aipatu ez ditugun beste izen batzuk aipatuko ditugu oraintzen, eta Claudia Rendueles izango nuke, Gijón taldekoa, Viviana Arotxe, baita ere, Lidia Jimenez, Ivana Zagoratx. Bueno, lehen bosteguna bat 26 inguru. Ikusiko dugu lehen milakoa, du helburu Celia Antonek, 2:50ean. Ea, lortzen duen, oraingoz erritmoa esango nuke txukuna dela. Lasterketa dagoeneko hausi da, eta erbiari jarraituz, oraintxe errenkadan ditugu atletak, beste taldetxo bat atzetik. Ikusten da jada, oso luzatua dagoela lasterketa eta horrek esan nahi du benetan azkar dikoaztela, 2 buelta faltan, 2 minututara pasa dira. Eta ikusiko dugu orain 800era iritsiko dira, lehenengo 800 metroak beteko dituzte, gutxi gura bera 2:15, 2:16 denboran, esan bezala 200 metro gehiago eta 2:50 inguru pasa beharko litzateke, eta ikusten da Celia Antonek aldaketa txiki bat jo duela, eta lehen taldetxo bat sortu dela, jada, lehen taldetxo bat sortu da eta 4 atleta badaude hor, beste taldetxo bat jarraitzaileekin, eta denbora guztian Judit Otazua Gerrika Etxebarria, Euskadiko txapelduna dena, hor dabil, baina, bueno, Celia Antonek tartea utzi die, erbilanetan bai, baina, bueno, ez dakit nik oso konten ibiliko diren bere lanarekin, baina, bueno, berak bete du esandakoa. 2:50 pasatu lehen milakoa, orain ireki egingo da, eta jada, lehen postuan Judit Otazua izango du. Baina, ados. Badatorrela ere Laura Priego, Bilbao atletismoko atleta, 4:21 du berak, eta nik uste beraien biren artean egongo dela norgehiagoka, tarteak iregitzen ari dira denbora guztian, esan bezala lasterketak azkarrak ateratzen direnean horrelakoak gertatzen dira, eta badirudi haiek biren arteko gauza izango dela gaurkoa,
Azken. Amabost du Judit Otazua, lau 21 Laura Priegok, eta lau 22 da Mitineko errekorra, baina badirudi Laura Priegok baduela aldaketa txiki bat gehiago. Agian goiz da oraindik erasotzeko, baina Judit Otazuari ez zaio indar gehiegirik ikusten. Ikusiko dugu orain saiatzen da bere atzean pegatuta geratzen, eta ikusiko dugu agian atzeko talde txiki hortan ere gora heltzeko aukerarik duten. Nik ez esango nuke. Ikusiko dugu Laura Akuñaren erasoa goizek izan den zeren berriro ere Juditek eraso egingo dio azkeneko 100 metrotara sartuko direlarik pare-parean. Judit berriro lehen postuan jarri da, hau egia esan dudan bezala agian goizek izan erasotzeko. Ikusiko dugu azkeneko metrotan badirudi Judit Otazuak baduela puntutxo bat gehiago, eta berarentzat izango da garaipena, eta berarentzat izango da baita ere jada esan dezakegu Mitineko errekorra, marka lau 18-2, garaia Judit Otazua Gerrikatxebarria. Banaka atletak helmuga zeharkatzen. Honek erakusten du, karrera oso azkarra izan dela, zeren normalean karrera taktikoak ateratzen direnean parekatuago azkenean lehenengo metrotan guztiak multzoan joaten dira, eta hontan hilara bat izan da hasieratik. Beraz, zorionak Juditei, oso ondo egin du nire ustez, ea gero errepikapena ikusteko aukera dugun. Ez du arazorik eduki lehen postua galtzearekin azkeneko 200 metro hietan, eta nire ustez behintzat Laura Akuñak goizegi, Laura Priegok goizegi eraso egin dio. Oraindik 250 bat metro faltan zirenean, eta horrelakoak ordaindu egiten dira. Oso ondo gorde du indarra behartzuenerako, beraz zorienak berarentzat. Bai, ezin dugu ahaztu gaur hemen ditugun baldintza meteorologikoak ez direla egokienak agian olako lasterketa batetarako. Izugarrizko beroa dugu eta ziurrenik honek zailtasunak jarri dituela atleta guzti hauen rendimenduan. Bai, nik uste eskertuko dutela 6ak inguru sartuenen bat, orain temperatura 10 gradu edo jeitsi da. Claro, 40 gradu genituen 10 gradu gutxiago 30 dira oraindik, baina egia da nik uste puntutxo bat eskertuko dutela. Agian arratsaldeko bostetan lasterketa hau ezin zen egin zuzenean. Bai, ea sortea dugun eta poliki iragarrita zeuden temperatura beherakada horiek iristen diren, eta batez ere 5.000 metroko frogarako, hau izango bai da gaurko egunean fondo edo iraupen luzen duen distantzia, eta ea lortzen dugun temperaturak apalki poliki jeistea eta atleten errendimendua erreztea. Bai, nik uste orain 1500 eta 800 metroetako haizea ikusi beharko nuke, egia esan badirudi oraindik haize bola potenteak ditugula, baina temperatura aldetik nik uste asko eskertuko dutela atletek. Baina emaitzak ikuste ditut ikusiak beraz pixkat kotillateko dut, zorionak Joritzela Mandibarri 50 segundetatik jeisteagatik. Marka txukunak eduki ditugula 100 metroetan haizea zebilen arren, hemen Daniel Blancok ere 48-76 lortu du. Eta hemen pixkat nire promozio egingo dut, ni lehenen guztuan. Baina hori, nik uste gaurko egoera ez dela, momentu honetan ez dela munduko okerrena. Haizea egia da, kontuan hartu beharko genuken zeo zeba dela 1500 eta 800 metrotan, agian horrek ere azkeneko bultzada hortan, Judit Otazuaren azkeneko bultzada hortan eragina izan du. Baina, temperatura aldetik nik esan nuke orain atseginagoa duela ordu bete zena baino. Aukera dakagun, orain ematen duela tartetxo txiki bat dugula, luzera jauziko emaitzak ikusteko, esan nuke jada bukatzear edo bukatuta dagoela, zen neskak ikusten ditut orain bertan, nik esan nuke ja mutilezkoena amaitu dela. Hemen ditugu, eta, lehen postuan denek espero genuen bezala, Iker Arotzena, bere jauzia haize gehiegirekin bada ere 7:85, beraz, zorionak berarentzat, kasu hontan ez dakitena da, eta hontan antolakuntzako norbaitek esango baligu lagunduko luke, ez dakit
mitineko errekorra haizearen baitan gelditzen den ala ez. Bestela, noski hau mitineko errekorra izango litzateke, baita ere Euskadiko errekorra haizea legala balitz. Bigarren postuan Adrien Reile frantsesa konbineroa da, oda konbinadak egiten ditu, baina 7:45 lortu du. Eta hirugarren postuan Aitor Aguada, Atletico San Sebastianeko atleta, 7:16 jauziarekin gutxi grabera, esango nuke hori dela zentimetro gora, zentimetro bera denboraldiotan lortu duen markariko berena. Eta haiek hiru, berehala podiora igoko dira. Laugarren postuan 6:80 batekin Pablo Martínez de Gereñu González de Zarate Durangoko baita ere kombinatetako atleta, eta 5. postuan Carlos Belber, zentimetro bat gutxi horrekin besterik ez. 6. postuan Mikel Agirre 6:76ekin, 6:75ekin Txindoki atletismo taldeko atleta den Daniel Pérez. 8. postuan Barrutiago Aingeru Martínez. 9. postuan Luken Aizpurua superamara batekoa. 10. Makin Desande bere taldekidea. 11. Jon Turrado. Eta 12. postuan Joran Deresta Martínez Hernaniko atleta. Dagoeneko 1500 metroko partaideak kontrako zuzengunean prestatzen, eta proba honetan bi serie izango ditugu, bi lasterketa. Lehenengo lasterketan Pablo Otero Pontevedra taldekoa, Atarratze Beñat Iruherri taldekoa, Sergio García Ajalkala taldekoa, Alberto Moral Pontevedra taldekoa, Ramón Rodríguez Kanguro taldekoa, Sergio Argul Safor Telka taldekoa, Aitor García Atletismo Alcorcón taldekoa, Nicolás Mariani uste dute atleta frantziarra, Jorge Fresnillo Moratalaz taldekoa, Pedro Viciosa Vicky Foods taldekoa, Daniel Sánchez Atletismo Numantino taldekoa, Jorge Puyuelo Intec Zolti taldekoa, Álvaro Calderón Club Atlético Torrent taldekoa, Diego Miguelena Iruherri taldekoa, Rodrigo Mendoza Atletismo Numantino taldekoa, Eleazar Cantón Atletismo Numantino taldekoa, Xavier Blavia Aldara Lleida taldekoa, eta Aritz Leonet Haurtzaro taldekoa. Hauek izango dira dator 1500 metroko proba hontan, lehenengo serie hontan parte hartuko duten atletak. Bai, aipatu dugun Aitor García Calvo Atletismo Alcorconeko atleta da, printzipioz erbia, eta esan zaio 2:31 lehen 1000 pasatzeko, beraz. Erritmo azkarra lehen final honetan ere, gero lehenengo final A horretan Esteban González izango dugu, 2:23 pasa behar du, beraz, erritmo azkarrak edukiko ditugu gaurkoan. Ikusi da, nesken kasuan, korri egiteko aukera badagoela, badirudi temperatura pitxin bat pitxi dela, eta, medio fondoko proba hauetarako ziur eskertzen dutela, beraz ikusiko dugu. Orain ja, prest daude 1500ko atletak parte hartzeko. Bai, noski baietz, temperatura oraindik altua izan arren, ez da orain dela ordu pare bat izan duguna, eta ziurrenik hortxe ditugu atletak, dagoeneko bakoitza bere postua hartzen, erbia buruan, 1000 metro burutuko ditu 2:31an. Ikusiko dugu zeinek jarraitzen duen. Kasu honetan B finala izan da, printzipioz esango genuke jende honek podiumeko borrokan ez duela asko esaterik, baina marka pertsonala egiteko buruan ikusiko dugu ze marka ditugun hementze, badago jendea 4 minututatik izen duena. Bai, hain zuzen ere, marka hoberenarekin Pablo, Atarratze Beñat rota azaltzen zaigu, 3:40 3 minutu eta 50 segunduko markarekin, baita ere aipatzekoa Pablo Oteroren denbora, 3 minutu eta 51 segundukoa, eta bai, eta esan bezala 3:50 inguru hortan mugitu izan diren atletak baditugu, beraz maila edo nivel garrantzitsuko froga bat. Berriro ikusten da, erbiak
karrera azkarra proposatzen duenean luzatu egiten da taldea berehala eta oraintxe bertan aipatu berri duzun Pablo Otero dago bigarren postuan, adibidez. Rodrigo Mendoza, atletismo numantinoko atleta, 3:47 daka berak, beraz, esango genuke pausutxo bat atzera geldituko litzatekeela, baina buruko talde hortan sartu da, baita ere Pedro Viciosa 3:55ko atleta. Aukera polita da, edozein kasutan gaur marka egiteko eta nik uste atleta hauek esan dutela, ikusten dugu talde txori jada, 3-4 atletako talde txori badagoela. Ara, Pablo Otero min hartu du, eta eten egin da. Eta beste bat ere, bai. Ara, pizkatxo bat deskafeinatu egin zaigu eskapada talde txiki hori eta orain 2 atleta besterik ez ditugu bertan. Bai. 21 dortxalarekin, Daniel Sánchez Gómez, atletismo numantinoko atleta gaztea, berak 3:56 du. Eta ikusiko dugu zeren... 3kote bat osatu da, karrera lasterketa buruan, baina atzetik... Eta badiru esan nahi duena, ikusiko dugu Erbia zer ritmoan pasatzen duen milakoa, esan zitzaion 30 inguru pasabarko lukela, zertxo bait motelago pasako da, ustez, luze egin zaio, edozen kasutan, Erbiari luze egin zaio, orain ondo kentzen den, gutxi gara bera, bizkatxo bat gehiago ere kendu diteke, baina Erbia ez dut uste oso konten egongo direnik atletazko Erbiaren lanarekin kasu honetan, baina azkeneko boltan sartuko gara, eta edozen kasutan, bizkatxo bat motel pasa izana Erbiak lagunduko dira atleta hauei, etzitu azterako ez daren marka hoberen beraien helburua agian ezen Erbiari jarraitzea, beraz, egia da, de hecho Erbia ez da geratu eta badirudi amaitu dituela hau, ez da oikoena izaten. Bai. Bi 36ko denborarekin pasatu dute 1000 metroko muga, eta horrek albideratu dezake, azkeneko 200 metro hontan azkarrago bukatzea, eta hor ditugu atletak lehia bizian. Hemen ikusten den bezala, aurreko lasterketan ez bezala non buruko taldeak denbora guztian mantendu egin duen erritmoa, hemen ikusten da ez dela horrela izan, eta nik uste luze egingo zaiela, azkeneko metroak luze egingo zaizkiela atleta hauei. Ikusten dugu Hiruherriko atleta bat, arratatzea gina Rota Villanueva, bera zen favoritoetakoa eta azkenean tartea lortu du. Atzetik aurrera korri egin du, ez dio Erbiari jarraitu eta azkenean eskertu du. Eta marka ez da bat ere txarra izango, 3:52 3koa, marka, denboraldiko marka berena berarentzat, final hontan. Esan bezala, mitinetan gauza asko gertatu daitezke. Ikusi da bazirudiela talde txo bat osatu bazegoela, bat lesionatu binda, Erbiak erritmoa galdu du azkeneko metrotan, eta azkenean atarratze baina atrotan atzetik zetorren, eta garaipena lortu du B final honetan. Orain ikusiko dugu, A finalean denbora hori hobetzen duten, ala ez, printzipioz, Erbiak duen lanarekin 2:23 pasabar du lehenengo milakoa, errez egin beharko lukete, eta jende honek badu, jende gehiengoak esan genuke, badituzte 3:50 inguru edo 3:50tik berako markak, baina leheno esan dut orain errepikatzen du, eta lasterketa honetan oso ondo irudikatu da, mitinetan edozein gauza gertatu liteke, beraz, ikusiko dugu zer gertatzen den 1500ko final honetan. Bai, hala, diozun bezala, 1500 metroko froga hau, era ezberdinetara egin daiteke, Erbiko lanari jarraituz, edo batzutan taktikoki bakoitzak bere interesak mantenduz. Ikusi dugu, lasterketa honetan Erbiak 5 segundu geldiago pasatu duela esan bezala 1000 metroko muga hori, eta horrek ziurrenik albideratu du azkeneko 200 metrotan agian atleta azkarrenak edo indartsugo bukatu dezakenak lehen postua eskuratzea. Hemen bitartean Pertika Jazia lanek Castillo ikusten dugu. Badirudi hor ditugun zinta horiek erabiltzen dira haizea ikusteko, ez? Eta badirudi hor badutela aldeen haizea. Normalean 100 metrotako, 200 metrotako atletek asko eskertzen dugu haizea, Pertika Jazikoek egia da agian ez beste, zeren deskolokatu egiten dire. Baina, bueno, edo zinkasutan ikusiko. Hane, Castillo errez, pasa duela altura hori, eta orain, lehian jarraituko duela. Esango nuke, oraindik, lehen aipatu dugun favorito den Malen Ruiz de Azua, ez duela bere lehia hasi.
tiempo de 3:38. Malen orduina superamara bateko atletaren jauzi orain ikusiko dugu. Jauzi erras, jauzi balidoa berarentzat ere. Eta bitartean, bueno, nik ennuke esango orain megafoniatik esaten zuten haizea gelditzen ari dela, nik banderak ikusita ennuke alakorik esango, baina, bueno, 1500-eko finalarekin hasiko gara orain. Bai, Hemen baditugu kalitate handiko atletak ere. bai, kontrako zuzengunean abaritzen da, agian haizeak bortitzago jotzen duela hemen helmugako zuzengunean baino. Baina, bueno, nik uste dut poliki-poliki egoera hoberuntz doala, eta hor ikusten ditugu dagoeneko, bigarren finalerdian arituko diren atletak. Esan bezala, maila handiko lasterketa, eta aipatuko ditugu bertan parte hartuko dutenak. Esteban Iban de Jesus, Miguel Domenech L'Hospitalet taldekoa, Elgar Lloret Surko Lucena taldekoa, Sylvain Laferrer Frantziarra, Ronaldo Olivo Ardillas Escorial taldekoa, Diego Jiménez Grupo Empleo Pamplona Atlético taldekoa, Hugo Prieto Maratón taldekoa, Martín Segurola Real Sociedad taldekoa, Marcos Ramos Fent Kami Mislata taldekoa, David Cartiel Zaragoza Atletismo taldekoa, Javier Nagore Grupo Empleo Pamplona Atlético taldekoa, Luis Pastor Atlético Intec Zoiti taldea defendatzen, Juan Trasobares Zaragoza Atletismo taldekoa, Yasin Oudadi L'Hospitalet Atlético taldekoa, Borja Marcos Surko Lucena taldekoa, Andrés Serrano Capex taldekoa, Adrián de la Orden GoFit Athletics taldekoa, Hamza Ardun Club Atlético Elche Decathlon taldekoa, Sergio Jiménez Playas de Castellón taldekoa. Hoiek izango dira hasiera zerrenda hontan agertzen zaizkigun 19 atletak. Bai, hemen aipatu behar hau eta asko bertatzen da tamalez Gipuzkoan eta Euskadin nesketan esan dugu bazegoela maila altua eta atleta asko Espainiako txapelketan jarduten direnak, kasu hontan, final hontan okerrez banago euskaldun bakar bat aipatu ezakegu, Martín Segurola Real Sociedad atleta donostiarra, bera estatu batutan ikasten ibili da eta duela gutxi bueltatu da, 800 metrotan ibiltzen da gehiago eta ikusiko dugu zer lortzen duen gaurkoan, baina egia da, azken urtetan bai 800 metro, bai 1500 metrotan karrera da abiatu da. Gizonezkoen kasuan, emakumezkoen kasuan ez bezala gehiago kostatzen ari dela maila nazionaleko atletak lortzea. Bai, eta esan dugun bezala, hemen lasterketa hontan Esteban González egokitu zaio erbi lana eta 1000 metroko muga 2 minutu eta 23 segundutik gertu pasatzeko aholkua eman zaio. Bai, paso azkarra ikusten da berriro ere karrera luzatu egin dela berehala. Sergio Jiménez jarri da hor lehen postuan. Eta bueno, ikusiko dugu lortzen duen aurreko lasterketan ez bestela paso hori betetzea. Eta ari egongo gara, orain arte esan dugu B final horretan izan dugu marka hoberena 3 minutu eta 52 segundukoa izan dela. Eta nik uste hemen borrokatuko dutela podiuma eta, bueno, leheno ere aipatu dugu zeintzen mitineko errekorra, baina orain ez dut gogoratzen. Eta gitortikan dugun horren baiten, baina, bueno, edotzen kasutan ikusiko dugu orain 1000 metroetara, bueno, orain 600 metroetatik pasako da. Gutxura bera bat, 27 segun, minutu eta 27. 1500eko probako errekorra David Palacio dauka, 3 minutu eta 39ko denborarekin. Oso txukuna berea. Ikusiko dugu, 1500 metroak oso forma honean daude orokorrean Espainia mailan. Esan duan ez tamal ezagian Euskadin oraindik puntutxo bat falta zaigu, edo atletaren bat falta zaigu, jada sortu da hor lehen 3 atletako talde bat, badugu
bigarren pertsona bat solte eta hirugarren talde nahiko potente bat. Ikusiko dugu zeren dirudinez, oraingoz behintzat 1000 metrotara gerturatzen ari garelarik, Sergio Jimenezek besterik ezin du jarraitu erbiaren erritmoa eta ikusiko dugu ea betetzen duen 2:23ko eskaria, oraingoz 100 metro faltan 2:06 horri biliko da. Oso indartsu erbia, bai. Txobait polikiago, baina ez dut uste kasu honetan Sergio Jimenezeri kalte gehiegirik egingo dionik. Bai, 26, 27 inguru, ez dut uste kalte gehiegirik egingo dionik bakar-bakarrik doa, eta nik uste sorpresarik ematen ez bada, edo izugarrizko abiaduraren eroriera ematen ez bada, azkeneko metrotan sartuko da, 100 metro, 100 metro faltan besterik ez, 2:43. Eta bigarren talde hortan nik uste ere ikusi beharko dugu ea bigarren taldeak ze marka lortzen duen podiumerako. Esan bezala, 3:42 da oraintxe bertan markariko berena, nik esango nuke Sergio Jimenezek katastrofe bat ematen ez bada garaipena lortuko dela eta marka polita ere Europako txapelketarako gutxienekoa 3:26, hori nik uste beste planeta batean gelditu litekela eta ez direla iritsiko baita mekineko errekorra, egia da Sergiorentzat agian nahiko kaltegarria izan dela, bakar-bakarrik geratu dela, inor gehiago ez duela ezagun ausardia edo hankak ez ditula izan. Erbia jarraitzeko 100 metro gutxi faltako zaizkio eta berarentzat izango da garaipena, naiz eta atzetiko kontuz badatorrela 11. zenbakirekin Elgar Jore txurko luzenako atleta. Kontuz azkeneko metrotan emozio titxin bat emango diola, baina ez, garaipena Sergiorentzat izango da 3:46, 25 berarentzat. Azkeneko metrotan kosta egin zaio, esan bezala bakar-bakarrik egin du erbia joan denetik azkeneko 600 metroak, 200 metroak barkatu, bakar-bakarrik egin ditu. Eta berarentzat izan da garaipena, beraz zorionak Sergio Jimenez Vicente, Playas de Castellónico, Madrideko atletarentzat. Ikusten da, lasterketa gogorra haientzat, denak orain lurrera botata, hemen Martin Segurola ikusten dugu, atleta gipuzkoarra. Esan bezala, Elgar Joret izan da bigarren sailkatua, zurgo luzenakoa, bazirudien azkeneko metrotan Sergio harrapatu zitekela, azkenean ez da horrela izan, eta Endaizo hartu zen izan den hirugarren sailkatua. Esan nuke Hugo Prieto maratoniko atleta gazte izan dela, baina, bueno, orain ikusiko dugu eta markei adi egongo gara, zeren 3:46-ekin garaipena lortu dute, eta 3:52 izan da B finaleko margariko berena, adi egongo gara orain podiora. Bai, eta zain gaude 100 metroko lasterketetan lortutako emaitzak azaltzeko, eta poliki-poliki nahiko genuke orain arte ospatu diren frogak emaitzak zuei helarazten. Bigarren, Adrien Rabik eta garaile Iker Arozena. Orain, ez da streamingen ikusten, baina sari banaketan justera jauziko lehen jada aipatu ditugun emaitzan podioa ematen ari da, eta esan bezala aipatzeko Iker Arotzenaren 7 metro eta 85 zentimetroko jauzia, haize gehiagizkoarekin bai, baina adi atleta gipuzkoarrarekin, adi Bidasoa atletarekin, zeren baduzte zer esateko datorren astean ospatuko den Espainiako txapelketa. Bai, eta jauziekin jarraituz, oraintxe hasiera eman zaio jauzi hirukoitzari, jauzi hirukoitzako frogari, eta bertan parte hartzen arituko direnak oraintxe izendatuko ditugu. Esan bezala, jauzi hirukoitzako proba honetan, Naroa Peiren, Real Sociedad taldekoa izango dugu, Kima Núñez, Real Sociedad taldekoa baita ere, Anari Madariaga, Real Sociedad taldekoa, eta Áñez Ruiz baita ere Real Sociedad taldekoa. Andrea Bakeriza Superramara bat taldekoa ere hemen izango dugu, Miren de Regil, Atlético San Sebastián taldekoa baita ere, Ostadar taldetik datorren Naroa Furundarena, eta Maria Vicente Nike Running taldekoa. Arraroa da, berez
berez, Mario Vicente jauzi irukoitzea nik uste da, eta polita izango da, ziurrenik, niskorri, den ematen zaion du, beraz, ziur, sekulako borroka lango dela, baina, bueno, normalean bera kombinaetako probak egiten ditu, eta jauzi irukoitza ez da kombinaetako proba bat, beraz, ikusiko dugu zer moduz ematen zaion. Besteak beste, bueno, beste aipatu dituzun atleten artean Gipuzkoar asko dugu, gazte asko, eta gaur haizearen kontuaren baitan nik uste marka politak ikusi daitezkela hor dugu gaina Marea, eta hau ere Naroa Furundarena, Lasarteko atleta, Espainiako txapelduna izandakoa azpiko kategorietan, eta Espainiako txapelketa absolutuan izango duguna datorren astean ere, beraz. Bai, eta aipatu dugun bezala, Maria Vicente atleta hemen izango dugu, gaur, eskertzekoa bere presentzia, mitin edo sarun nagusi hontan, aipatzeko bere marka hoberena jauzi irukoitza hontan 13 metro eta 85 zentimetrokoa dela, emaitza honenen artean, munduko 18 urte azpiko txapelduna heptatloian, 2017an, 18. Tokioko 2020ko Olimpiar jokoetan baita ere heptatloian. 2021 batean ospatu ziren, 2020ko. Bai, barkatu. Eta hainbat aldiz, Espainiako txapeldun izan dana, froga anitzetan. Azkenean, kombinaetako atletak onak izaten dira proba askotan, baina normalean esaten dut, Mariaren kasua ez da normalean ez dira beste probetan txapeldun geratzeko aina. Mariaren kasuan, heptatloian txapeldun geratzeko bai, eta beste hainbat probetan txapeldun geratzeko bai. Jauzi irukoitza haien artean egongo den, ez dakigu, baina ziur nago gaur marka oso txukuna egin dira. Eta, orain begiratuko dugu zen den mitiniko errekorra, merezu ere jantzia ez dakigu. Mitinaren barruan sartzen den edo ez, badakite proba batzuk mitinetik kanpo ziren. Agian hau kanpoan dago ez. Bai, hau kanpoan uste dagoela. Edozein kasutan oso konkurso polita edukiko duguna, gaina, ez dakitek izuten, baina aurten Maria Vicente Gipuzkoako federazioko funtsa du, beraz, Gipuzkoaren arteko lehia ere izango duguna, orain 1500 podiuma ikusteko. Zorte hon Juditei kanpoia mugitzeko, zeren ezpikorrek asko pesatzen du. Bai, aipatu dugun bezala, Maria Vicente atleta kataluniarra dugu, baina azken urte pare bat hontan, bai, Donostian dugu buru belarri entrenatzen, Ramon Cid handiarekin aurrin esanetara, eta ziurrenik aurtengo denboraldiak bere erronkak maila altukoak izango direla, eta ea poliki-poliki bere prestakuntzan lortzen joaten den bere puntutxo hori. Bai, esan bezala, heptatloiko atletak, edozein gauza egin dezakete eta edozeinen onak dira, beraz, ikusiko dugu hemen bere lehen jauzia ikusten dugu. Ea, balidoa izan den. Eta hau, 500 metro bitu, 500 metroak ditugu orain. Beti ere polita ikusia eskolarrak. Bai, mutilak eta neskak batera, hortxe, etorkizunerako hazia edo hazitxo hori. Hemen ere ikusten da, zerako desberdintasunak dauden bakoitzaren garapenean, ez da, altura, kontutan. Baina, polita da ikustea 500 metroak, distantzia gogorra izan daitezke ritmoaren arabera, eta hemen, jende hau sarta ikusten dugu, azkar ateratzen dena, beti ere... Bai. 60 metroak, auker ez banago leheno izan dira ere, 50 metroak eskolarretan, eta gero nire proba gustuko nahi ikusiko dugu, kuadrillen erreleboak, 100 metrotako kuadrillen erreleboak, aspaldian, hemen Ordiziako mitinean egiten ziren, pasaden urtean adibidez ez ziren egin, eta orain bueltatzen dira, eta nik uste hor ikusiko gula, benetako espektakulo. Bai, hala izaten da. Gainera, 100 metroko froga badakigu ze gogorra den, eta ikusiko dugu zer nolako lana lortzen duten kuadrilla, azken finean jende herrikoiak parte hartuko du. Eta azkenen, olako seriotasuna duen sari batean, pixka bat herrikoiagoa bihurtzeko alegin bat da, eta baita ere
zergatik ez, atletismoa sustatzeko, eta, bueno, Nik uste oso aukera polita dela, batez ere, jendeak askotan, zuk 100 metroak aipatzen badituzu, jendeak badakit distantzia hori gutxura era neurtzen. Baina egia da 100 metrotan, 47 segundu, 50 segundu, 50 segundu, agian ez dugu hainbestineko desberdintasunik iruditzen denik, ez du kuantifikatzen zen badien 100 metro edo zer den 100 bat egitea. Eta oso polita iruditzen zait, agian, hori, jende herriko ja atletismoa egiten ez duena, beste kirolak edo kirolik egiten ez duena ere, bertan ikustea, eta ikusiko ditugu ere sufrimendu aurpegiak, eta hori beti ere polita da, azkenean, mina emate izu gorputzak, baina berehala pasatzen den min bat denez, grazia puntu bat ere badu, eta pikea egongo dela ziurrenik ere, ze sari politak daude, lehenean entzat afaria dago, bigarren entzat ere bazkari bat hemen Ordizian, 3. postukoek realeko kamiseta, sari politak dira, nik uste hemen gaur gero, afaldu baino leheneko gozea egiteko, hemen, por cierto, Malen Ruiz Dazuak bere lehiaketa hasiko du. Hori, gero ziurrenik hor Aldezarrean ambiente polita egongo da, eta haietako asko gaurkoan lehiatuko dira errelegoan, beraz, polita izango da. Bai, zuk aipatu duzun bezala, hemen gure herrian pista bat izateko zortea dugunok, askotan, pikeak edo apustuak egin ditugu, pistari bira bat edo buelta oso bat egiten zenba denbora pasatuko genuen, ez? Eta hemen Orduzine olako kondairak eta historioak bizi izan ditugu, eta badakigu zer zaila den 100 metro korrika egitea. Oso ondo ezagutu behar da gorputza, jakin behar da zer ritmoa eraman behar den, ez baita naiz eta abiadurako froga bat izan, abiadura luzeko froga bat da, eta jakin egin behar da erritmoa eramaten froga osoan zehar. Orain inpas txiki bat dugula 800 metroak hasi baino lehen, aipatzearen arauak, federatu bakar bat egon daiteke, gizonezko federatu bakar bat egon daiteke talde bakoitzeko, eta besteak, nesken kasuan badute aukera 4 federatu izateko eta badakite horrelako erreleboren bat ere egongo dela, baina beste kasuan herrikoia izan behar du hau da. Federatuak, atletismoan federatuak ez diren partaideak izan behar dira. Pertika jauzian jarraitzen dute, Malen Ruiz Dazuak lehiaketa zu du, eta hau Malen Ordoina Superamara bateko atletak ere lehian jarraitzen duela. Eta ikusiko dugu orain atxeden txiki bat edukiko dugu 800 metroak hasi arte. Hamar gutxitan lehen finala, B finalarekin, beraz, oraindik minutu batzuk falta dira, eta bitartean, Malen... Une honetan, pertika jauzia eta jauzi hirukoitzako frogak igarotzen ari dira, beraz, jauzietako ordua, momentu honetan. Por cierto, pentsatera nintzen hemendik ez dugu ikusten markagailu, baina 4 metrotan dago pertika jauzia, Malen orduinarentzat, Malen Ruiz Dazuak jada pasadu, distantzia hori. Bai, eta haizeari dagokionez nahiko... Lasaiago dirudi. Bai. Horrela esan da zegoen horrela izango zela, eta lasaitu da zer zorte honez. Eta hemen ikusten ditugu ere rekta hontan prest 800 metrotako B finaleko atletak. Aipatzeko, lehenago 100 metrotan ikusi dugun Gaita Eljarraz, Atletiko San Sebastianeko Logroñoko atleta, erbi moduan ibiliko da, eta esan zaio bat hogeien pasatzeko lehen 500 metroak. Ez da kasu bakarra izango, itoitzen lotiru ez 100 metrotako atleta ere, eta baita ere David Blas 100 metrotako atleta izango ditugu gero erbilanetan merito handia beraiena. Jauzi nuloa Malenentzat. Aurkezpen egingo dugu 800 metrotako B finalekoa.
Bai, 800 esan bezala, urrengo proba 800 metrotakoa izango dugu, pistari 2 buelta ematea izango da, egin beharreko lana, eta parte hartzaileen artean honako hauek. Gaita El Jarraz, Atletiko San Sebastián taldekoa, Carmen Victoria González, Pontevedra taldekoa, Jihad Esubai, Atletiko Irantzu taldekoa, Laura Sánchez, Atletiko San Sebastián, Saioa San Miguel, Grupo Empleo Pamplona, Atletismo taldekoa, Katia de la Fuente, Real Sociedad, Laura García, Barrutia, María del Val, Barrutia, Ollana Atiega, Lea La Blanca taldekoa, Inés Ibáñez, Baldizarbe Gana taldekoa, Andrea Marturet, Beste Iruña Atletiko taldekoa, eta bukatzeko Miriam Etxezarreta, Atletismo San Sebastián taldekoa. Beraz, 12 partaide eta poliki prestatzen, esan bezala, 800 metroko proa ontarako. Hemen dugu berriz ere Malen Ruiz de Azua, Espainiako txapeldun izandakoa, gaurko favoritoa, vertikal jauzian. Bai, badirudi haizea zertxo lasaitu dela, eskertzeko. Hemen magnesio ikusten dugu eskutan, magnesio botatzen dute hobeto heldu ahal izateko pertika. Irudi bitxia, oraintxe, hemen. Dronarekin lortzen diren plano hauen. Bai, ez da oso ohikoa izaten. Eta hor ikusi dezakegu oso ederki asko. Pertika jauziko pasilloa, edo lasterketa egiten duten eremua. Bai. Eta bueno, bain berehala, ordua, jauzi egitera, eta oso errez. Esan bezala, oraindik, ez dago bere alturetan, Bai, berotzen ari dan bezala, ez da, bai, esan daiteke. Poliki. Esten lehiaketaren amaiera bere hasierarekin kontzitzen du, eta bueno, oraindik ez dio desafioa hondirik suposatzen horrelako alturak pasatzen. Bai, poliki sensazioak hartzen, pausoak ajustatzen, teknikoki, oso goitik pasatzen ditu oraingoz. Prest ja 800 metrotako atletak, esan bezala, Gaita El Jarraz erbilanetan, bat 20 helburu, eta parteide guztien artean marka berena Laura Sánchez Pobes, Atletiko San Sebastianeko atleta donostiarrak du. Ikusiko dugu, 800 metrotan, 1500 metrotan bezala nesketan, karrera politak ditugun. Esan bezala, ez da aipatzerik meeting record, pasaen urtean bizi izan genuen meeting recorda ezinezkoa izango dela. Ez dakite, hemen egon zinezenak, pasaen urtean egon zinezenak akordatzen zareten, baina Jose Maria Almantzak munduko markariko berena lortu zuen pasaen urtean momentu hartan. Aurten ez dago horrelakorik ikusteko esperantza handirik, baina erozen kasutan, noski izatekotan A finalean izango litzatekela, ez B finalean, baina edozein kasutan polita izango da ikustea ze marka lortu ditzazketen atleta hauek. Hemen baditu hainbat gipuzkoar, ez da beste Katia de la Fuente, Laura Sánchez Pobes eta Miriam Etxezarreta, donostiarrak eta errenteriarra Miriam Etxezarreta, eta euskaldunean ere Laura García Arabarra eta Maria del Val ere Arabarra. Aipatzeagatik besterik ez, Barrutia nesken talde Arabarrak ez ditugu asko aipatzen askotan atletismoan. Baina Barrutia taldea lehen mailara igo da, datorren urtean lehen mailan lehiatuko dira, beraz zorionak eragei. Eta, polita da ikustea gutxinaka, Araban ere, nesken taldeak garrantzia hartzen duela. Ja, prest ditugu, epailearen esanetan, atletak. Eta lehen aipatu dudan, Gaita El Jarrazek 200 metrotan gainera oso marka hona egin duela, 55 segundukoa, eta orain ere erbilanetan animatu da, beraz. Badago jendio ez dela nekatzen. Hemen ikusten dugu bitartean, jautzi irukitzean Mairia Bezentek jada 13:41 marka lortu denan, bigarren postuan. Naroa Furutaren Arasaldero atleta 12:23, hirugarren postuan, Miren Derrekin Atletiko San Sebastianeko atleta bizkaitarra. Badago tartea haiek hiruren artean oraingoz podiumeko borrokan dabiltzatela. Hor irudietan Altamirako pista. Igerilokoa, jende ikusten da, ez du guztizaten
gainera, berotzen ari nintzela, ikusi dut, Igerilekuko izkinatik badagoela aukera, pista ikusteko eta jendea begira zebilela, beraz. Txoko paregabea horre, lasterketak ikusteko ere. Ba, ikusten dezuen bezala, Ordiziko kirol instalakuntzak benetan aipagarriak, hor hemen pistan. Baina, bueno, hemen hasi da 800 metroko proba. Ikusiko dugu hor Gaita Eljarraz barrutik erbilanetan, berehala lehen postuan jarriko dela. Eta, esan bezala marka hoberena Laura Sánchez Poesek du, eta Laura Sánchez Poes jarriko da, bere atletik. Bueno, Atletiko San Sebastianeko atleten arteko laguntza hemen. Eta 1500 metro. Esan bezala, lehen 500 metroak Gaitak egin beharko lituzke bat 20eko marka, ikusiko dugu gutxinaka aurrera dikoazen einean. Tartea jada ireki dute badirudi inorrek ez duela, inorrek gehiago bintzat, Laura ez den inorrek gehiago ez duela erbia jarraitzeko intentzio handirik. Eta ikusiko dugu, lehen 200 metroak minutu ingurun pasako dute, bai, bat 0-2, eta jada ireki eginda Gaita. Egian, 200 metroetako nekezia ere baina nik uste bat hogei pasatzeko arazo handirik ez duela edukiko, akaso zertxo baita azkarrago ere. Bat emezortzi bat emeretzin buru oso lan hona egin duena, eta orain pena berarentzat, Laura bakarrik azkeneko metroetan, bere marka pertsonala 2:13:89, aurtengo marka berena 2:15:42, ikusiko dugu lortuko duen, egia esan, ez dela bat ere erresa, kasu hauetan, 300 metro, azkeneko 300 metroak, hau da, 300 metroko gorrenak bakarrik egitea, segurena eskertu izan luke beste norbait bere tingertu egotea, baina, bueno, azkeneko 100 metroetan sartzen ari delari gutxi gora bera 700 metroak bat 55ko markan inguruan. Gadak txalo bero bat ematen dio, ez du bakarkako lanean eta oraintxe marka polita lortu ezak bederatzi 10, esan bezala 13 du marka hoberena eta hortxe biliko da, bat 14:41. Bueno, bi 14:41, demoraldiko marka berena berarentzat. Oso ondo burrukatu azkeneko 200 metroak oso borrokatuak izan dira, naiz eta bakarka aritu. Hori da arazo nagusi bai, bakarka aritzero. Baina agian eskertuko luke lehenengo serian kokatu izan badute ikusitakoak ikusita. Baina bueno, beste serian egia da salto handia badugula erbilanetan, Eliani Arletiskasi 200 metrotan ere podiora igo den atleta, pasaren urteak berak egin zituen ere erbilanak Rosemari Almantzak marka ikaragarri hura lortu zuenean, bat 56koa. Eta gaur, bat 12 uste eskatzen zitzalela, lehenengo 500ean okerez banago, ez dakit orain ikusi halko dugun. Bat 13 500ekoan, hain zuzen ere, beraz, bueno, badago desberdintasuna, bat 20 eta bat 13 artean, ikusiko dugu tartea handia. Egon litekela lehen marka horietan, eta hauek dira finaleko atletak. Bai, esan bezala, hau izango da 800 metroko final nagusia, eta parte hartuko duten atletak, honako hauek, Sajili Diago, Maria Lasa, Atletiko San Sebastián taldekoa, Almudena Saborido, Bahía Algeciras taldekoa, Lucía Juan, Universidad León Sprint Atlético taldekoa, Alicia Carrera, Grupo Empleo Pamplona Atlético taldekoa, Elena Martín, Atletismo Alcorcón taldetik datorrena, Rebeka Sante, Valdizarbe Gana taldekoa, Rebeka Miguelena, Grupo Empleo Pamplona Atlético taldekoa, Ane Bermejo, Atletismo Ardoi taldekoa, Nuria Atienza, Atletismo Cataluña taldekoa, Marta Sánchez, Atlético Cervantes Alcalá taldekoa, eta bukatzen Eliani Arletis, Atletismo San Sebastián taldekoa. Beraz, 12 partaide, 800 metroko proba nagusi honetan. Bai, bat 13 helburua lehen bostenean. Eta esan bezala, pasaren urteko barbaridade hori
Bai. ikusteko aukera gutxi, baina egia esan, karrera polita badela, datorren asteburuan Espainiako txapelketa dugu, azkeneko aukera bertan sartzeko edo bertako kokapena hobetzeko, beraz ikusiko dugu ea, hemen jauzi irukoitzean, zeinen gertu erortzen diren batzuk, posoko amaieratik. Aipatu bezala, 800 metroko frontan, Sahili Diago, kubatarre atleta dugu, marka honena... Asko bati gainera. Bai. Nik uste, pasaden urtean gertatu zen bezala Rosemarirekin, beste maila batean bada ere. Bai. Sahili Diago, Leno, B-serian Laura bezala bakarrik korri egingo duela. Bai. Pasaden urtean ala gertatu zen, Eliani erbilanetan zebilela Rosemarik soilik jarraitu zuen, ziurrena gaur bi lasterketa izango ditugula. Erbia eta Sahilirena eta gero bestea. Baita ere, podiumean sartzeko esfortzua egin beharko dute, zeren hauetako atleta askok badute bi hamarretik berako markak, baina erbia ez dugunean arazoa da, normalean jendeak ez duela nahi bestien lan egin. Eta lasterketa motela ateratzen bada bestaldetikan, B finaleko denbora esan dugunez, bi hamalauekoa, hor podiumean sartzeko aukerak egon daitezke. Lehen esan dugu, erbiak lasterketa tiratzen duenean, normalean luzatu egiten da, baina hainbestineko desberdintasuna dagoenean, agian bigarren lasterketa bat sortzen da eta bigarren lasterketa hortan inorrek ez badu iniziatiba hartzen, karrera asko moteldu daiteke. Ba, emaitza honenen artean aipatu behar, 2008ko Tokioko Olimpiar Jokoetan 4 bider 200 metroko proban atleta honek Kubarekin 8. postua lortu zuela. Beraz, maila altuko atleta. Baita ere aipatzeko, Eliani bera Atletico San Sebastianen dagoen arren eta Logroñon bizi den arren bera ere kubatarra dela eta hor Kubako taldekideak direla, Eliani bera ere egona da. 4 bider 200 horretan, etzen Tokion egon, baina taldekideak direla, beraz, hemen ere taldekideen arteko laguntza izango dugu. Hortxe ditugu, atletak, prest, 800 metrotako froga hontan parte hartzeko. Leheno, aipatu duzun atleta kubatarrak, egia da, halako oso gustora geratu zirela lehen urtean parte hartu zuten, marka horrekin nola ez, baina halako erlazio bat sortu da atleta kubatarrekin eta ordizira etortzeko gogoa azalduz hemen ditugu eta espero dugu maila honeko lasterketa bat ikustea. Nik uste zerikusia handia eduki duela, kuriosia bezala aipatzearen besterik ez aurten mitin hau Continental 6 hori lortu du, eta nik uste zerikusia handia eduki zuela pasaren urtean lortutako marka horrek, ez? Azkenean, mitin batean bilatzen dena da, hori, marka politak ikustea, mundu mailako markak ikustea, noski guri ere gustatzen zaigula, esan bezala ez, kuadrillen errelegoa, edo eskolarrak edukitzea, edo, 200 metrotan ere gipuzkoarrak eduki ditugu, baina polita da ere ikustea mundu mailako marka honak, hemen izan dezakegu eta jala ikusten da, ikaragarrizko, hemen plano motz honetan ez da ikusten oraindik, baina berala ikusiko da zelako desberdintasuna dagoen, lehen lasterketa honen artean, eta geroko, beste taldearen artean, eta esan beharra dago, hemen ditugun atletak ez diela badre txarrak, bi hamarretik esten dituzten atleta asko dira, Espainia mailan konpetitzen duten atleta asko daude, baina kasu honetan Sahili Diagorekin mundu mailako atleta bat izaten ari gara, finalista olimpiko batez. Beraz, beste maila batean gelditzen da eta ikusten da Eliani bere erbilanetan ikusiko dugu lortzen duen helburua bat 13 pasa behar ditu. 500 metroak, 200 metroak, 56 segundu. Gutxi bera bera. Oso indartsu, erbiak bere lanak egiten, zertxo baita aurreratu da orain, baino... Erbia ez da, hori izan barren, ez da, aurreratu dena ez da erbia. Barkatu. Aurreratu dena Sahili da. Eta honek indikatzen du, oso indartsu ikusten dela, bat 13 paseu bera,
Bai. 0-0 ordaindu du Lareunarekin izan aurretik, eta ikusiko dugu ea Saili gai den marka polita lortzeko. Bai. Agian azkarregi jo du aurrera, ez? Orain ikusten zaio kostata, baino mantentzen du ala ere, indartsu oraindik. Bere helburua suposatzen dute munduko txapelketako minima lortzea dela, egia esan oraintxe bertan ez dakit zein den, ziurrenik megafoniatik esango digute metera iristen den laster. Azkeneko zuzengunean oraintxe burrukan alde handiarekin. Marka ikaragarria edozein kasutan gainera bakarrik egin izatuko. 2-0 lau inguru, Bai. Tamalez, justo marka ikaragarria. Bai. Eta bi bederatzi inguru pasa dute bigarren hortan, beraz, bueno, hemen edukiko ditugu. Okerrez manago bigarren postuan Lucia Juan izan da, okerrez manago. Eta, bueno, bi bederatzi inguru, esan bezala berak 2-8 du. Beraz, bueno, markatik gertu gelditua eta ez da gertatu nik esan dako hau da. Nere beldurra hori zen, bi lasterketa izaten bigarrena taktiko batera izana, baina ez da horrela gertatu eta bueno, bi bederatziko marka bigarren postu hortan, esan bezala Lucia Juan Canton Universidad León Sprint atletismoko atletarentzat, baina ikusten da hemen ze bi lasterketa genitu, segulako tartea atera die, Saili Diagok bestiei tamalez erbilanetan erdian ikasik kasu hontan ezin izan du 500 metroetaraino iritsi eta agian Sailik hor esfortzu txiki bat egin behar izan du, baina bueno, horrelako gauzak ere gertatzen dira. Bai, ez dakigu oraindik. Ondo kendu da, egia da berak agian ikusi duela etzela iristen eta pixkatxo bat kendu egin. Bai, ez dakigu oraindik ze denbora egin duen, kronometroa, helmugan dagoen kronometroa ez baita geratu. 2-0 lau inguru. Bai, hor ingurun izan da, kontutan izan behar dugu bere marka, denboraldi hontako marka hoberena 2-0 bat zela. Beraz, ez da denbora makala, batez ere kontutan hartzen baldin badegu, azken finean bere lasterketa bakarra izan dela, ez? Erlojuz kontrako lasterketa bat izan da, eta bueno, dauden egoerak ere kontutan hartuta, nik uste dut oso lasterketa ona burutu duela. Bai, hala da. Edozein kasutan hori esan dakoa, mitiniko txapelduna da, eta zorionak parte hortatikan ziur nago beste helburuak zituela buruan, baina horrelako gauzak ere behar ditugu, esan bezala garrantzitsua da mitin batentzat mundu mailako atletak edukitzea eta ordizian beste urte batez mundu mailako atletak ditugu 800 metrotan. Bai, eta aipatu egun bezala 800 metrotako lasterketa hontan zaila izango da hurrengo urtetan ere mitineko errekorra egitea. Oso zaila, oso zaila. Bueno, hementxe duzue, podiumera bidea jarriko ditugu, tercer clasificado Udati, Yasino Udati, segundo clasificado Ronaldo Olivo, vencedor de este 1500 aquí en Ordizia. Tres ditugu jada, horre, bueno, podiumean 1500-neko uste gaina sari berezia zegoela 1500-etan okerez barago. Baina hemen ditugu prez jada, gizonezko B finalekoak, eta pantailan 800 metrotako B finala nesken kasuan, hor ditugu emaitzak, eta esan bezala, lehen esan bezala, Laura Sánchez Pobes Donostiarrak irabazi du 2-14 markarekin. Bai. Eta 800 metroko A final honetan, izango ditugun atletak, hauexek izango dira, David de Blas, Real Sociedad taldekoa. Erbilanetan. Alejandro Estevez, Fent Kami Mislata taldekoa, David Cueje, San Sebastián de los Reyes, Menorca taldekoa, Jonander Retura, Durango Kirol taldekoa, Marcos Ramos, Club Atlético Fent Kami Mislata taldekoa, Eduardo Esteban, Club Atletismo Elche Decathlon taldekoa, Pablo Bravo, Oriente Atletismokoa, Hugo de Miguel, Atletismo Numantino, Pablo Sanz, Vicky Foods Athletics taldekoa, Rubén Mendieta, Grupo Empleo, Pamplona Atlético taldekoa, Eduardo Gallardo, Pontevedra taldekoa, eta Sergio Prieto Atletismo Numantino taldekoa. Bai, B finala bai, baina maila altuko B finala, Kasu honetan, David de Blas, 800 metrotako realeko atleta Madrildarra edukiko dugu. Pasaren asteburuan
bat 48-47 marka lortu zuen, beraz 8 kilometrotako atleta bikaina dugu hemen, eta bera egongo da B final hontan erbi lanetan. Ikusiko dugu zen marka lortzen diren, hemen helburu argia atleta askorentzat agian podiumean egotea ez, baina Espainiako txapelketako klasifikazioa, rankingeko postuak hobetzea, helburu polita dutena, eta berehala esango dugu zein den pasatzeko marka eskatzen ziotena, aukerez banago bat 0-7. Hemen dut. Azkeneko momentuko inkorporazioa izan da, beraz, mugikorrean ez dut apuntatu da egongo den. Hor dugu, David de Blas, bat 0-8 pasa beharko lukutuzke lehen 500 metroak, berarentzat ez da inongo desafioa kasu honetan, nik ez dut dudarik lortuko duela. Eta ikusiko dugu, ze marka lortzen dituen, ze serie honetan adibidez Alejandro Estevez dira, bada, izeneko atleta 800 metrotan marka pertsonala bat eta 46. Bai. Agian ez dago bere momentu berenean, bat 50 marka lortu baitu, eta baita ere aipatzearren ze esan dugun bezala, emakumezkoetan bai, baina gizonezkoetan euskaldunak medio fondon 800 eta 1500 ez dira hainbeste aritzen. Jon Ander Etura Durango Kirol taldeko Euskadiko txapeldun izan zen Durangon bertan ospatutako txapelketan eta serio hontan dugu. Bai, eta oso lehiatua izan daiteke proba hau, bat 51, bat 52 artean denbora horietan mugitzen diren atleta asko ditugu. Azkarra izan da, lehen lareuna 52 segundu inguruan, nik uste azkar pasako duela, agian azkarregia kaso, bat... Bai, azkarregi, ziurrenik. Bat 0-6 inguru pasaria bat 0-8 zen helburua, ez dut uste gehiagin abarituko dutenik, akaso eskertuko dukete. Olako gauzak ere askotan komentatu egiten dira, da antolakuntzak alde batetik zehoz esate dizu, baina zuk berotzen ari zarela atletekin hitz egiten duzu eta galdetze dizu. Nahiago zu bat 0-8 pasatzea, akaso pixkatxo bat azkarro, pixkatxo bat motelago pasatzea nahi duzu. Eta hemen ikusten dugu, hiruko taldea, Alejandro Estevez buruan, Eduardo Esteban bigarren postuan, eta 21 dortxalarekin Pablo Sanz, baina kostata. Oso indartsu. Bai, badirudik garaipena Alejandro Estevezek. Eramango duela B semifinal honetan eta marka oso txukunarekin gainera, bat 49, beraz, esan bezala, lehiatua izango dira, 800 metro hauek eta B final hau, mailako, digamos, B finala izateko, mailatuko B finala izan dugu. Bai, eta denboraldi hontako denbora oberena egitea lortu du, bat 50ko muga hortatik dirudienez 50etik jeistea lortu du gutxienez lehenengo atletak, eta esan bezala B final bat izateko denbora oso aipagarriak, bai. Are gehiago esango dut, esango nuke, okerez banago, jada marka hau, mitineko rekorra badela, ez dakit hori konprobatu dezakegu. David Blas erbiak zuen mitineko rekorra, eta esango nuke, badela. Bat 54 zen, hala da, B finalean jada mitineko errekorra izan dugu, nik uste honekin ja esan dezakegula A finalean ere bai, hau txiko dela. Atleta oso onak baititugu. Leno aipatu bezala, Itoitz Rodríguez, baita ere David Blasekin batera 200 metrotan jardun den atleta izango da erbia. Berari bat 0-5 pasatzeko eskatzen zitzaion. Zertxo bai, Davidek baina zertxo eta azkarrago ez askoz azkarrago. Esan bezala ez dago desberdintasun handirik ez dara B eta A finalen artean kasu honetan. Baina ikusiko dugu ze marka lortzen duten eta kasu honetan bai hitz egin dezakegu ari egun marka gara marka gailura ze bat 59ekin agian podiumean sartzeko moduko marka izan daiteke. Bai, hemen favorito izango litzatekena atletismo Torrelavegako, Santanderreko Mohamed Atawida 2001ko atleta berak marka hoberena aurten lortu duena gaina bat 58-14 du. Esan bezala, bai, badu marka hobea, baina Alejandro Estevezek lortutakoarekin korri egin beharko dute, edo ez dela gauza nahiko harrigarria gertatuko eta B finaleko garaieak podiumiko postua irabaziko duela. Orain aipatuko ditugu 800 metrotako parteik. Bai, esan bezala hauek dira
proba honetan parte hartuko dutenak. Itoitz Rodríguez, Real Sociedadeko atleta, Mohamed Ataui, atletismo Torrelavegako atleta, David Carranza, Club Atletiko Fen Kami Mislata taldekoa, Adam Maijo, Independiente bezala datorrena, Ayrton Azkue, Atletiko Ardoi taldekoa, Eric Guzmán, New Balance taldekoa, Fernando Vicente, Atletismo Alcorcón taldekoa, Óscar Santos, Unicaja Jaén taldekoa, Estanislao Nicolás, Grupo Empleo Pamplona Atlético taldekoa, Hassan Izedin, Pontevedra taldekoa, Mikel Calvo Iruerri taldekoa, eta Samuel Arroyo Colmenar Viejo taldekoa. Malenen jauzi, Malen Ruiz Dazua, Valencia Atletismoko arrasateko atletaren salto nulo izan duguna, eta bueno, hemen Eric Guzmán, New Balanceko atleta gaztea. Leheno aipatu dudana berriro ere, bakit errepikatzen hori izela, baina Gipuzkoarek ez. Final honetan, Itoitz Rodríguez Erbia izan ezik. Urrengo urtetan nik espero dut eta egon da aurrera pauso txiki bat Euskadiko 800 metrotan, aurten jada marka txukunagoak ikusi dira, baina handikan puntutxo bat falta zaigu elite honekin borrokatu alizateko, baina bueno, itxura hona badaka, eta gaina 500 metrotan ikusi dugun eskolarrak ikusita, badirudi ere atzetik jendeak ere itxura hona baduela. Bai, eta poliki-poliki proba edo sari nagusi, ordiziko sari hau, naiz eta froga edo lehiaketa oso gaztea den, poliki-poliki bere probatako markak hobetzen ari da, eta horrek halako sona emango dio, eta azkenen aberastu egingo ditu atletismoko emaitzak eta hemen lortzen diren markak. Horrelako mitin bat eukitzeak inguruko atletismoa asko sendotzen du. Azkenean, 500 metroak egitera etorri den eskolarreik aukera baldin bakete, mundu mailako atletak ikustea 800 metrotan nesken kasuan ikusi izan dugun bezala ikuste horrek asko laguntzen duela jende horri atletismoa zer den erakusteakin eta gero, denek ez, baina haietako asko kabien erabakiko dute etorkizunean atletak izan nahi direla eta horrela lortzen dira atletak azken finean. Bai, marka onak egiten direnean azkenean deigarriak izan daitezke urrengo edizioetan eta beste atleta batzuentzako, ez? Azken finean, ordiziko mitin hau kalendario edo egutegian markatutako txapelketa bat izan daiteke eta urtero geroz eta maila altuagoko atletak etorriko dira ziurrenik. Bai, hala da, 800 metrotara bueltatuz Itoitz Rodríguezek lortu du, eskatzen zitzaiona bat 0-5 pasa ditu 500 metroak eta orain 150 metro faltan bi dortxalarekin Mohamed Ataui, Santanderreko Atletismo Torrelavegako atleta lehen postuan dugu, bigarren postuan Eric Guzmán, baina badirudi oso indartsu. Mohamed Atauik lortuko duela garaipena, oso indartsu atore eta sekulako marka lortu dezake. Mitineko rekorra lortuko du bainoski bat 56, 56 barkatu. 56ko markarekin, ez dakit bera konten egon duen. Bai, badago. Konten marka pertsonala beran entzat. Ia 2 segundutan hobetu du bere marka. Hau da, pusketa ederrak kendu dio. Bat 58 eta 14ko denborarekin etorri da. Eta zain egongo gara, baino bat 56 eta 85ko denbora markatu du hemen helmugan dagoen markagailuan. Esan bezala, B finalean probako edo mitin hontako marka hausi da, baina gutxi iraundu, ze oain bigarren edo A final honetan, beste pusketa bat jantzaio, eta esan bezala, poliki-poliki, ordiziko sari honetan, proba guztietan, denborak poliki-poliki hobetzen, eta zailagoak bihurtzen urrengo edizioetarako. Bai, aipat, hemen ez dakit zein izango den prozesua. Berez, mitineko errekorra bi pertsonek ediku dutenez,
Bi pertsonek kasio dute saria. Hau da, toki bateko bai Euskadiko, Gipuzkoako, Espainiako munduko rekorrak ematen direnean, lehenengo semifinal batean norbaitek lortzen badu eta bigarrenean beste batek biei kontsideratzen zaie errekorra dutela. Ez dakit zein izango den prozesua eta ez diot nahi presioa sartu antolakuntzari, baina egia da, kuriosia de hutsa bezala, oso marka ona lortu dela Alejandro Estevezek B final horretan, eta baita ere Mohamed Atawik noski final honetan marka pertsonalarekin eta 47ko barrera hori puskatuz. Bai, ziur nago hemen txindoki atletismo taldean mitin hontan oso figura garrantzitsua osatzeko betetzen duen Angel Pérez Pululuk ziurrenik konturatu dela honetaz, ziur nago, eta ziurrenik zuk esan bezala biak nik ala ulertzen dut, biak hausi dute orain arteko marka hori, batek lehendabizi, gero besteak, baina biak kondizioa haustea zen. Eta ziurrenik hori kontutan hartuko dela eta biak jasoko dutela sari hori. Azkenean askotan gertatzen da ez, lasterketa igualean batek baino gehiago lortzen duenean ere hori esaten da, baina egia da teknikoki lehen sartzen denak marka hobea lortzen dela eta aurretik sartu dela. Naiz eta zentesima bat aurretik izan, aurretik sartu da, baina kasu honetan lehen seriean lehen apurtuta eta gero bigarrenean, beraz biek eruki dute denbora batez errekorra. Bai. Bueno, kuriosidade besterik ez da, baina... Munduko errekorra ere izan ziteken. Semifinaletan munduko errekorra egin. Bai, gertatu izan. 100 metroekin adibidez, duela 15 bat urte horrela gertatu zen. Egun batzuko desberdintasunarekin, beraz. Kuriosidadea besterik ez da. Eta, hain ikusiko dugu, beste mitin rekorraz hitz egiten, 100 metrotako neskien finala dugu berehala. Hemen ikusten dugu Barrutiako atletak, baita ere Durangokoak. Bai, eta Pertikako jauzian, lehenago aipatu dugun bezala, Malen Ruiz de Azua bakarrik. Bai, jada bakarrik dago. Eta pantailan ikusten dugu 100 metroko neskak prest. Hauek dira, lehen kalean Iratxe Sarasola, bigarrenean Mireia Guerra, hirugarrenean Karina Horn, laugarrenean Aitana Rodrigo, bosgarrenean Itxaso Madariaga, eta seigarrenean Nora Ituarte. Aipatzearen leheno esan duguna, Karina Hornek haize legalarekin 1.8rekin lortu du. Aurtengo marka berenan, mitineko rekorra eta baita minima. Eta bestalde... Amaitu da. Bai, hori dirudi, bai, Pertikako jauziko froga bukatu da. Garailea, esan bezala, Malen Ruiz de Azua. Ez dakigu ze altura lortu duen pasatzea. Esan bezala oraintxe desenteko haizea dago Pertikako inguruan, eta ziurrenik baldintza hauek ez dira hoberenak izan, Malenen rendimendurako. Leheno esan du 800 metrotan 2 lasterketa zeudela. 100 metrotan arraroa den arren 2 lasterketa daude. Alde batetik, Karina Horn bere buruaren kontra, eta gero bestiek podiumean sartzeko helburu hortan. Nire ustez, favorito dena, Aitana Rodrigo. Espainiako txapelduna izan zen maila absolutuan duela 2 urte 60 metrotan, Bizkaitarra, Atletiko San Sebastianeko atleta. Baditu beste 2 Gipuzkoar, Nora Ituarte Tolosako atleta eta Itxaso Madariaga Donostiarra. Gainera oso gaztela 2007 jaiotako atleta. Bai, eta final erdian, aipatu dugun bezala, Karina Hornek lortu duen denbora, 11:07 okerrez banago, 0:08 azkenean 0:08 balioten, bai? Barbaridade gutxa, gainera haize legalarekin. Horrelakoak ere gertatzen dira, ez haize boladak daudenean, anemometroak 5 segundoko media bat egiten du, sorte hona baldin badakazu, haizea zertxo bat peizten bada, eta legala den tarte hortan sartzen bada, horrelako egunak gozada badira korri egiteko. Zorte eduki dute, orain badirudi haizea zertxo bait peitsi dela, ikusiko dugun neurketa egiten dutenean balidoa den ala ez, eta prest dira atletak. Bai. Hortxe ditugu atletak, takoetan jartzen, konzentrazio handiko proba,
eta ea lasterketa azkar bat ikusteko aukera daukagun. Balizko irtera. Eta dagoeneko aurrean. Distantziatzen hasi da. Karina Horn, Aitana Rodrigo jarraitzen du distantzia batera. 11:09 markarekin. 11:09 Bideia Gerra. Karina Hornetzat garaipena, bigarren postua Aitana Rodrigorentzat, 1,5ko haizea, beraz, balizko haizea berriro ere. Eta ikusiko dugu ze marka lortu dituzten bestiek, zer egia esan, Aitana Rodrigo ez da ainurruti sartu, eta aurten jada semifinalean lortua zuen aurtengo marka hoberena. Beraz, berehala denborak ditugunean ikusiko dugu. Edozein kasutan, esan bezala, Karina Hornek berak bakarrik bere buruaren kontra garaipena lortu du, jada mundu mailako klasifikazioko minima lortua zuen, agian ere, horrelako esfortzuak separatuak direnean ere zertxobait nekatuko zen, berarentzat garaipena. Berriro ere irtera ikusiko dugu. Indartxu irten da, baina edozein kasutan, fijatu naiz, Aitana Rodrigo nahiko parean jarraitu duela lehenengo metroetan, eta 40-50 metrotik aurrera hasi dela distantzia ateratzen. Beraz, alde batetik Aitanaren oso irtera hona izan dela, eta bestaldean Karina Hornek batez ere, gero, lanzado fase hortan, ez? 50 metrotik aurrera lortu duen distantzia. Lehenengo 20 metrotan oso pare ikusi zaie, biei, baina gero... Harritu egin dit, semifinalean distantzia handiagoa ikusi dugulako. Baina, ikusi beharko da, ez? Nik uste Aitanaren marka ez dela bat ere txarra izan. Nun baitean zartzen duten berala. Eta, orain ere aipatzeko, emakumezkoek zorte hona ektu dutela haizearekin, eta gizonezkoek ere zorte berdin hauten. Dagoeneko gizonezkoak ere 100 metroko hasierako inguru hortan prestatzen. Aipatzegarren, lehenengo kailetikan Gerai Beroniz Realeko atleta gipuzkoarra, Euskadiko 3. izan zen Durangon ospatu zen txapelketan, bigarren kalean Joseba Larrauri Tolosakoa, bigarren izan zen Durangon ospatu zen txapelketa hortan, 3. postuan Tijan Keita Extremadurako Capexeko atleta, 4. postuan Carlos Andrés Palacios Kolombiarra, kasu honetan marka hoberena du askogatik besteekiko, 10-16ko marka lortu zuen Kolombian, eta txapelketa Iberoamerikanoan egon zen Lanuzian duela aste batzuk Kolombia representatzen. 5. kalean Ángel David Rodríguez, el pájaro bezala ez izenez ezagututako Barcelonako atleta, Espainiako txapelduna askotan izan dena 52 urteko atleta dugu hemen. Eta, azkeneko kalean Jorge Illarramendi, Grupo Empleo Pamplona Atletikoko atleta, 200 metrotako Nafarroako errekorra duen atleta. Beraz, kilate askoko finala ere hemen, adi Carlos Andrés Palacio 10-16ko marka baitu, haizea nesketan legala izan da, legala izatea espero dugu ere gizonezkoetan, eta marka politak ikustea. Espainiako txapelketara klasifikatzeko minimoa 10-55koa da, nik uste 10-65 inguru ibiltzarekin sartzeko balioko duela, baina aseguratzeko 10-55 eskatzen dute, eta ea atleta hauek lortzen duten. Hemen ikuste ditugu semifinaletako denborak gehiegizko haizearekin, 4,8ko gehiegizko haizearekin, esan bezala haize bola gehiegizkoak ibili dira, eta bigarren semifinalean aldiz 0,8ko haizea izan dute. Beraz, haize bola alde batera eta bestera ibili dira, batzuek sorte hobeagoa eduki dute, baina nik esan dute orain haizea lasaituago da bilela. Bai, nik uste dudari gabe, nik uste dut orain nesken jokatu berri den 100 metroko final hortan, eta orain gizonezkoetan jokatuko denak, nik uste balioko haize indarra eukiko duela, eta espero dezagun maila handiko lasterketa bat ikustea. Esan bezala, bereziki adi 4. kaletik atleta kolombiarrak 10-16ko marka lortu baitu aurten bertan Kolombian, eta 5. kaletik Espainiako txapelduna askotan izan den Ángel David Rodríguez.
balizko irteera izan dute. Eta lehen postuan badirudi, Kolonbiarra atzean geratu dela eta Tijan Keitak eraman dezakela garaipena. Eta hala izango da, Tijan Keitarentzat garaipena 10 eta 54ko marka dezenterekin. Eta haizea 0,8 beraz. Hemengo markak ere balizkoak izango dira, eta nik uste marka txukunak egon dira, nahiko parean sartu dira denak, eta tamalez badirudi Kolonbiarrak minartu dela. Zehozte gertatu hartzen, marka oso nazuen, eta irteeran oso aukera dugun, irtera berriz ikusteko zeren badirudi mina hartu dela. Bai, horkati alden badirudi okerduraren bat edo izan duela. Final erdietan atleta guztiek 11 segundutik berako markak lortu dituzte. Aietako asko gehiagizko haizearekin, kasu honetan balizko haizea izango da. Badirudi kostatu egin zaiola irteterakoan oso goizutik jarri da. Normalean akatsa izaten da zeren 100 metrotan bi fase haude, azelerazio fasioa eta behin ja azeleratu duzuna, mantentzeko fasea. Ez azelerazio fase hortan oso goizutik jartzen bazera, ez duzu lortu behartzen abiadura guztia lortzen. Edozen kasutan nik uste hori, mina zuen arren, lasterketa ez da txarra izan, baina irteerako errore horrekin oso atzean geratu da hasieratik. Bai. Garaia, Tijan Keita aurten oso forma honean dabil, 200 metrotan eta baita 200 metrotan oso marka txukunak lortu ditu, eta Espainiako txapelketan edukiko dugu, nahiz eta bera kanpotarra den eta finaletara pasatzeko aukerarik ez duen izango. Eta orain nire momentu guztikoenarekin jarraituko dugu. Bai, aipatzeko baita ere hortxe ikusten dugu Angel David Rodríguez haizean indarra neurtzen duen gailuarekin, anemometroarekin, begira. Ez diot ezen, honek lasterketa asko bizi izan ditulako. Nik uste txundituta zegoela 0,8ko haizea izan dira. Esan bezala askotan zorte kontua da. Horrelako egunak tokatzen direnean haize bolada duan etorrian dabiltzaten. Egia baziru direla, nesketan ere ikusi dugu haize gehiago zibilela. Zeo zer jeitsi da, eta horrelako egunak dira marka txukunak lortzeko egunak. Nik uste gaur marka politak izan ditugula, ea behin dakizkigula aipatuko ditugu, baina esan bezala hemen ere Espainiako txapelketara sartzeko marka lortzeko bai, oin faltan lau bider dara uniko kuadriak eta 5.000 metroak. Bai, iritsi gara mitin hontako momentu berezienetako batera. Esan dugun bezala, lehenago esan bezala, kuadrilla herrikoien arteko 200 metroko proa ospatuko da. Kuadrillak osatutakoa, lau partaide kuadrilla bakoitzean, lehenago baldintzak aipatu ditugu. Eta, hemen herri mailan eta, olako pikeak eta olako gauzak eta dagoeneko badira, eta oraintxe arauak epaileen esanetara eta honek esandako guztia arretaz entzunez, eta esan bezala, laister eta hurrengo proba hori izango da. Bai, hemen pixkat kontekstua aipatziarren. 200 metrotan abiadurako proba da, beraz, azkar joan behar da. Baina teoriak dio, ez zera azkarregi pasa behar. Gizonezkoen kasuan behintzat esaten da lehen 200 eta bigarren 200aren artean 2 segundu terdiko desberdintasuna egon behar dela da. Lehen 200 2 segundu terdi azkarrago izan behar dela bigarrena baino. Pasa egiten bazara azkarregi joanez, gero ordainduko baituzu. Oso simplea esaltzearen ezea kontzeptu zientifikotan sartuko, baina biharrak oxigeno gabe gelditzen zaizkigunean azte gara nabaritzen horrelako pin bat azio laktiko deritzeguna, ez azio laktikoa generatzen du gure gorputzak biharrei esateko korri egiten ez garraitzeko superatu ditugu gure oxigeno kapazitatea eta puntu hortara gutxi gora bera 250 eta 300 artean iristen da. Azkeneko 100 metroak azkar ateratzen bazea, benetako infernua izan daitezke, beraz ikusiko dugu, hemen nik dakaten oroitzapena 2016 eta aurrekotan errelego kuadriak egiten zirenean da. Badagoela jendeak ez dakara inungo beldurrikan, beraz. Jende horrek normalean, azkeneko metrotan ikusten zaio bereziki sufrimendu aurpegiarekin. Edozen kasutan polita izango da ikustea, eta esan bezala, polita da ikustea, digamos,
jende normala, horrelako esperientziak bizitzen. 10 minutuko mina izaten da, Ben ja 10 minutu pasatzen direla, ja da, hobeto sentitzen gara, baina lehenengo 10 minututan Ipurdiak zonan segurako mina ematen du horrelako azido laktikoren agerpenak. Eta ikusiko dugu, gazte hauek animatzen diren azkar astera, hori zaten baita politena, azkar pasatzen diren. Atletismoarekin gertatzen dana da beti ikusleak telebistatik eta ikusten dituenen txapelketa handia, joko olimpikoak, munduko txapelketak, denborak eta entzuten ditu, baino benetan denbora horiek zer suposatzen duten jakitea oso zaila da praktikatzen ez duen pertsona batentzako, ez? 11 segundutan edo 10 segundut erditan 100 metro egiten direnean, edo luzera jauzian 8 metro saltatzen direnean, edo 200 metrotan 44-45 segundutan buelta osoa ematen denean, ez gara kontziente izaten zer suposatzen duen horrek, ez? Eta batzutan galdera hori sor daiteke, ez? Nik zenbatean egingo nuke, ez? Hau da aukera ona, jendeak, ikusteko, bizitzeko, eta ulertzeko ze mailatako esfortzua eskatzen duen, ze mailatako entrenamendua, prestakuntza, eta ze nolako doaiak eskatzen dituen atletismoko proba guztiak. Eta, azken finean, 200 metro, herriko ikutsigu hontan edo giro honetan, edonork egin dezaken distantzi bada, baino, esan bezala, kontuz, oso proba esaten den bezala... Hori da benetako arriskua, edozeinek egin ditazke 200 metro. Kontua da, azkarregi azten zera, gero benetan ordenduko duzula. Pixka eta ipatziarren, pantailan agertu zaizkigu eta, lehen postua 100 metrotan esan bezala Karina Jornek 19 bigarren postua Aitana Rodrigorentzat 11:67 eta hirugarren postua Mireia Guerrerentzat 11:85. Itxaso Madariagak Espainiako 16 urte azpiko errekorra lortu du 11:87. Bosgarren postuan Iratxe Sarasola izan da 12:03 markarekin eta azkeneko postuan final honetan Nora Ituarte 12:13 denborarekin. Eta aldiz gizonezkoetan bigarren postuen ikusiko un final hortan, non Aizea 0 puntu zortziko izan den, beraz denborak balizkoak dira, Jankitak irabazi du 10:43 markarekin, bigarren postua Carlos Andrés Palacios Kolombiarrak lortu du 10:60 markarekin, baina tamalez ikusi egun bezala min hartu du. Hirugarren postua Joseba Larrauri Alargun Soro Tolosako Gipuzkoarrarentzat 10:68 marka pertsonalarekin. Laugarren postua Angel David Rodríguezentzat 10:79rekin, bosgarrena Gierai Beronizentzat 10:83rekin eta Jorge Illarramendik seigarren postua lortu du 10:83rekin eta hemen badugu niri gustatzen zaizkiten ausart hauetako bat eta gogoa dakat ikusteko nola iristen den azkeneko 100 metrotara. Irteeran ikusi dugu, kuadrillan arteko proba hontan, partaide batzuk hiltzezko zapatillak jazten ari direla, beste batzuk zapatilla normalekin, beraz, hemen ez da txantxetako gauza, ez daude ezer barkatzeko, eta... 39 inguru, 300 pasoa, nabaritzen da, nik esango nuke hau dela atleta dena. Bai, txintoki taldeko kamiseta jazten duen atleta badugu, eta garbi ikusten da, ez? Alare kostan azkeneko rektan ikusi dugu nola besteak gerturatzen doazen... Nahiko txukun, Hala ere, nahiko txukun, nik uste oso ondo neurtu dituztela indarrak, ea orain bigarren posta edo txanda hontan. Bueno, ikusiko dugu, hemen errelebo mistoak ere baitu ikusi zuten ezera, lehen postuan da erreleboan orain neska bat dabil, bosgarren postuan dabilen erreleboan neskez osatua dago, eta bueno, hemen tamalez ikusi, zaila izango da ikustea, hauetatik zein den federatu bat zein ez, argi nabaritu da lehen posta hartan, eta ikusiko dugu hauan... Ez dakit denak ziur nago atletismoko taldean dauden kuadrilletako partaideak ditugula, eta horrela ez baldin bada aurretik zeozer prestatu dutenak badaude. Zeinen luze egiten den azkeneko, rek da hau hemen, Euskadiko selekzioko kamiseta duen atleta ulertzen dut federatuak entregatu egingo du. Elurrea erortzen ezen inor, eta ikusiko dugu nola jarraitzen duen errelebo honek. Azkar atera da, beltzez dikoan gazte hau. Hau ez da atleta, hau ezagutzen dugu,
futbolen dabilen, futbol praktikatzen duen kirolaria. Ba, apustu egin behar, ez dut uste, distantzia handia dago atzekoarekin, baina apustu egin baldin banuke, kosta ingo zaio, azkeneko 1 metroak eta jada nabaritzen da, frekuentzia asko geisten denean, belaunak altxatu ezin dituzunean, asko nabaritzen ari da, jada erritmo asko jeitsu dela eta harrapatzen ari du atzekoak, hau da, benetako arazo dakana, ez? 1 metro hauek, hemen ikusten da, kostata, baina jarraitzen du. Oso ondo defenditzen, baina, bai. Esatzen nuen, azkarregi pasatzen ari zela, oso argi ikusten da, norbaitik ostatu egiten zaionean, eta testigo entregatzeko ere arazoak. Oso forma ez ortodoxoak erabiltzen dituzte testigoak entregatzeko, ez dakit hau atleta den, baina oso azkar dabil ere, Azkarregi esango nuke. Edozein kasutan, ikusiko dugu azkeneko posta hontan, hau ja da, azkeneko posta da, oso azkar. Oso azkar. Eta oso frekuente. Kasu honetan, 200 metrotan gehiago amplitudea bilatzen da, zeren frekuentzia bilatzen dugunean abiadura handitzen dugu, baina egia da energia asko erretzen duela. 200 metrotako lehenengo 200 metroak modo ahorro izaten dira. Ahalik eta lasaien pasatzera eta ikusten dugun bezala, naiz eta tartea handia ireki duen, eta nik uste ja esan daitekeela hauek eramango dutela afaria. Nahiko txukun egia esan, nuen espero hain txukun ibiliko zenik, baina... Ez da gitau atleta, baina... Bai, atleta. Ez da distantzia hontako atleta, baina bai, atleta da. Atleta ez bada, atleta bezala fitxatuko nuke. Eta hauek ere atleta, baina beste... Realeko kamia la bazkaria, ez dakit... Ba, agian realeko kamia, egin duz, Hirugarren postuan txartera, egin duz nik uste, bazeukala, lasai eta soberan... Lau minututara iritsi dira, gutxi gora bera, lau minutu, zati minutu bat, 200 metro bakoitzeko. Normalean, maila altuagoko atleten kasuan, ikusi dugunez, gizonezkoen kasuan, 50 segundutik bera izaten dira, nesken kasuan, 52, 53. Baina edozein kasutan, meritoa handiko errelegoak ikusi ditugu, ziur nago gozatuko dutela, bai afariaz, bai bazkariaz, bai realeko kamisetetaz, noski. Eta, esperoet honek animatu izan edo jendea etxean ikusten ari baldin bada, datorren urtean horrelako ekimena, behintzat, nik nire eskara pertsona ezen organizazioarentzat berrize horrelakoa egiteko, eta etxean dagoen jendeari animatzen diot honea etortza, zeren ikusi bezala edonork egin ditzazke 200 metro, baina kontuz. Bai, esan bezala meritoa daukate, hemen jendearen aurrean korrika egiteak, meritoa du, eta nik uste ausardiaz aparte, ondo egin dutela korrika, ez da halako txakalaldirik eta ikusi, eta nik uste oso txukun aritu direla, eta esan bezala, ea hurrengo urteetan, jende kuadrilla edo talde gehiago animatzen diren, eta proba hau benetan, lortzen dugun halako arrakasta hori lortzea, seinale ona izango bailitzateke atletismoak, bere kutsua uzten duela, batez ere herri eta bailara hontan. Bai, espero jende gehiago animatzea. Hemen batez ere gaztetxoak ikusi dugu, nik nahiago nuen ere, neta dineko jendeare animatu izan. Hoi zailago izango da. Nik lagunak engainatzen saiatu gintzen, baina tamalez ni lezoko naiz, lezon ere futbol txapelketa genuen usto gaur. Bestela agian engainatu izango nituen. Parte hartzen. Eta dagoeneko eta azkeneko frogara iritsi gea. 5.000 metro. Ez dakit orain gu hemen gauden lekuan ezin dugu jakin, baina ez dakit ze temperatura izango dugun hemen kanpoan, pistan. Nik uste baldintzak zehozer hobetu dutela. Azkeneko ordu hauetan, gauza garrantzitsua, iraunpenezko proba, fondoko proba bat, 5.000 metro, eta hortxe ditugu ja partaide guztiak. Partaidetza nahiko handia, 26 bat atleta parte hartzen dauzkagu, azkar izendako ditugu, Daniel Martín, Jesus Díaz, Alejandro Pérez, Santiago Fernández, Mario Priego, Jorge Alonso, Diego Cuadrado, Martín Hernández, Borja Ignacio Pérez, Rubén Morales, Adrián Hernández, Marvin Blanco, Josep Benkert, Rubén Ángel, Alejandro Onís, Diego Ignacio Uribe, Marcelo Silva, Juan Antonio Cuadrillero, Gerard Bou, Abdelkader Al-Gam,
Ander Sagarzazu, Bruno Villazón, Alejandro Alda, Bogen Hoyos, Rubén Álvarez eta Biruk Rubio. Marken aldetik. Abian dira jada. Hemen ezakit zein den erbiaren lana edo zer eskatzen zaion, hemen ikusten dugu, jada lehen postuan kokatu dela erbia, Adidaseko gizona. Bai, Marcelo, barkatu. Unifikatu egin dituzela biak, Bai. seri bakarrean. Bai. Beraz, Diego Uribe, nik esango nuke Diego Uribe izango dela. Bai. Eta 3.008 minutu eta 10 segunduan pasatzea eskatzen zaio. Baliteke bi erbi bezala izatea, Batzutan ematen da, Bai. distantzia luzeagotan, Bai. lehenengo erbi bat lehenik erritmoa Hori da. emateko, eta gero beste bat erritmoarekin Bai. jarraitzeko. Esan bezala, Diego Uribek 3.000 metroko muga 8 minutu eta 10 segundu ingurun pasatzeko eskatu zaio, eta beste erbiak, ez dakigu oraindik erbi horren lanak mantenduko den, baina Marcelo Silva zegoen izendatuta 3.000 metroko muga hori 8 minutu eta 35 segundutan pasatzeko. Dagoeneko taldea oso luze egin da, eta esan dugun bezala, proba luzea, erritmoa eramaten jakin behar dena, eta poliki-poliki bakoitzak bere erritmoa hartuz. Bai, hemen errexagoa da, ez jendearen gehiengoari azaltzea, zer suposatzen duen 5.000 metro 14, 15, akaso 13 minututan egitea. Eskatzen zaio erbiari 8 minutu eta 10 segundutan pasatzea. Hau da, 3 kilometro 8 minutu eta 10 segundutan. Nik uste distantzia hauek ja errexagok direla, jende asko dedikatzen delako, ez? Noizia behin korrika. Bai. Ateratzea eta hitz egiten da askotan, ez? Milakoa zenbatean egiten dugu, 3.000. 8 eta 10ean, hau da, 1000ko bakoitza 3 minututik bera. Ondo azpitik, bai. Bueno, nik beti kontxeratzen dut, horrelako egia da, pistan, inungo oztoporik gabe, jano dena, errexagoa dela, baina ala eta guztiz ere, atleta hauek naiz eta agian distantzia luzeagoak izan ez, lehen ikusitugu, 100 metroak, 200 metroak, 800 metroak, askoz ere azkarrago doazte, baina atleta hauen meritua hori da, azkar doazte eta distantzia luzeak egiten dituzte. Bai, zuk esan dezu bezala Asier hemen gertugo gelditzen zaizkigu froga hauek, dudari gabe, proba herrikoiak, distantzi luzeko lasterketak gure edozein herritan ditugu. Agian ez 5.000 metro ez da distantzi oso normala izaten, gehiago 10 kilometroko lasterketak, baina errexago ulertzen dugu zer den kilometroa hainbesteko denboran egitea, eta bai gertugo gelditzen zaigu, agian abiadurako frogak, fondo erdi edo distantzi erdiko froga horiek, jauzia, jaurtiketak, horiek urrunago gelditzen zaizkigu, baina hauek bai dira igual jendea, errexago ulertu ditzakeen markak. Bai, ala da. Eta ikusten dugu, alare, 5.000 metroko karrera izan dere, taldetxoak osatzen ari direla, eta azkardiko aztela, erbia ere exigentea da, 8-10, gainera, bi finalak bateratu dituztenez, hemen, lasterketa desberdinak edukiko ditugu, non, bakoitzak bere helburu propioak dituen noski, Bai. Zela datorren asteburuan Espainiako txapelketa dugu, badago jendea helburu horrekin, naiz eta 5.000 metroak zehazki egiten ez diren Espainiako txapelketan, baina badaude beste distantziatuk 3.000 metroak adibidez, eta hemen ikusi ditzakegu ere, jada fondon espezializatutako atleten normalean distantzia ezberdinetan ere espezializatzeko gaitasuna ez dela agian igual da 800 metrotako atleta batek 3.000 bat egiteko agian zaitasunak eduki ditzazkela, baina jada distantzia hauetan non gehiago erritmo kontua den, erritmoa eramaten jakitea den, atleta hauek ziurrenik beste hainbat proba ere egin dituzte, akaso proba errikoiak ere, zuk esan dizuna, 10 kilometroko distantziak eta bat. Beraz, polita da ikustea hori, nik uste hau gertuago gelditzen dena jendeak atletismogatik ezagutzen du. Bai, lasterketa ikusten dugu oso banatuta, taldetxotan, hau da, talde bakoitzean dijoazten atletak, erronka bat edo denbora bat daukate buruan, eta badakite zer ritmoa eraman behar duten. Taldetxo
batzutan erbi lana egiten duen atleta bat izango dugu, beste taldetxoetan beraien artean adostutako estrategia bat erabili dezakete, adibidez lehenengo kilometroa batek tiratu edo batek markatuko ritmoa, bigarrengoan beste batek, lagundu, elkarren artean lagundu, lortu nahi duten helburu hori lortzeko. Askotan, egon daiteke zuk esan dezun bezala, distantzia hontan bereziki jarduten ez duten atletak, baino proba luze batzuetarako abiadura edo puntutxo hori hartu nahi dutenak gero distantzi luzeago baten ritmoa gero joango diren erritmotan erosogo sentitzeko, baina oso garbi ikusten da, marrazkia momentu hontan, grupo ezberdinak, bakoitzak bere interesak defendatzen, eta hortxe burrukan. Bueno, zuga aipatu duzu, ez? Normalean, jendeak itzegin egiten du haien artean, erbilanetan dagoen ritmoak gehiagira guretzat. Eskatatzerago joango gara eta batak besteari lagunduko dio. Hemen ikusten da, erbi adibidez, ikuste eskatxo bat motelago joan barko litzatekela. Egia da, erbiari erritmo bat esan diotela. Egia da, erbiak erritmo batera joateagatik kobratzen duela. Normalean, erritmo hori baina polikago baldin badoa, akaso aldezake kobratu bere ez, baina kasu honetan bi atleta ja bera bakarrik doala. Konbeni nik uste bentzat, konbeni dela gehiago, pizkatxo bat, itxiradin eta lagundu bezan, deskolbaturik egiten ari diren bi atleta hori eta ez bakarrik korri egitera zeren horrek ez du ezer. Bai, hori askotan ikusten dugu eta maila altuko mitinetan eta probetan ere ikusten dugu. Eta batzutan gure burui galdetzen diogu ez, halako erbi batek grupotik aldentzen denean eta inorrek jarraitzen ez duenan. Baina zuk esan bezala, batzutan adostutako erritmoa izaten dute, eta zuk esan bezala, batzutan kondizioak denbora horietan pasatzea izaten dira, eta hortarako kobratu egiten dute gaina bere lana ondo betetzeko, eta bai, batzutan gertatzen da, atzetik jun beharko lirateken atletak, azken momentuan erabakitzen dute ez jutea. 40 metroko tartea badago. Nik uste norbaitek izan marko liokela erbiari lasaitu adintzeren. Oraindik falta da, eta hemen ez du. Bere lanak eta berak egiten ari duen esfortzu guztiak ez du ezertarako balio. Ez dio inorri laguntzen. Orduan pena bada. Baina, beste gauza bat esan nahiko nuke. Esan dugu, batzutan, adibidez hemen bigarren multzo honetako atletek ikusten da, bata besteari laguntzen ari. Hortxe erreleboa ematen, oso ondo. Ez da beti horrela. Ez. Sekulako diskursioak ikusten ditut lasterketak amaitzerakoan, zuk esan zenidan, ez dakitzen metroan, aurrean jarriko zinela, gero ez zara jarri. Bai, gauza bat planak dira, eta gero lasterketa barruan, ja buruak beste erabatea jokatzen du. Gero ere bai aipatu batzuk, atleta batzuk, buruan duten ritmoa edo duten gaitasuna, agian ez dula koinziditzen ez, talde batekin, aurreko taldearekin, eta ez atzekoarekin, eta askotan erdiko tarte baten gelditzen direla, eta horra postua egin behar izaten dute, edo bakarrik jun, edo arriesgatu eta aurreko taldearekin jun, edo, konservadore paper bat gehiago hartu eta atzean etxoin, eta bero bukaeran agian azkarrago edo fuertego bukatzen saiatu, baina ez da erresa, ez da erresa. Hemen ikusi dugu adibidez, buruko erbiak kendu egingo da. Taldetxo hontan, adibidez, oantxe garbi ikusten da, lauak lanean ari ziren, oraintxe erritmoa hausi eginda, eta orain esaten da bezala... Esan berra dago ere, atletak motelago pasa direla, espero zena baino, baina ikusi dugu ez da oain buruan, orain arte laguntzen ari ziren, baina 1000 metrora iritsi garenean, hau da, probaren erdia ja pasa dugu, eta Alcorconeko atletak erabaki du, Mario Priego erabaki du, jada nahiago duela, erra bere kabuz egin, zeren hemen, markak oso garrantzitsua dira, baina gogoratu ezagun, saria dago irabazlearentzat, dirua dago jokoan, eta orain tartea irekitzeak, eta ez dago egizan, nik uste borroka polita edukiko dugula, zeren ez da bereziko tartea ireki, eta akaso, atzeko talde hori, pertsonako talde hori, iritsi biteke. Goiz da, 2000 metro faltan eraso bat botatzeko goiz da. Goiz da, bero egiten du, kontuz, horrek bukaeran, Horrek ere nekatu egiten gaitu, jada berandu da. Orain momentu honetan salbesekin pueda esaten dan hori da. Hasierako ritmo hori, hor mantendu dute, baina ja ikusten da, bakoitzak bere apostu egiten du. Ikusten da tartea ez da, hor 20 metrotan dabiltzatera,
tartea hor mantentzen bada, ikusiko dugu, eta esan bezala, hirugarren multzo hori, 3 pertsonako taldetxo hori, iristen bada, Bai. Eta batez ere, leheno 200 metrotan esan dugunan iguala 5.000 metrotara ere aplikatzen da. Azkeneko metrotan hankari gabe baldin bazabitza. Bai. Ez du importa zein tartea ireki duzun, hori ere moztu liteke. Nik uste alare, Marioren kasuan lehen, saikatuaren kasuan, tarteak ere zela gehiago. Bai, indartxu. Esan dugu da, 30 bat metro direla, eta ez dakit nik zer punturaino. Atzetikan jarretzen ari ditut eta jada taldetxo bat osatzen ari diren, ez? Bigarren taldetxo bat osatzen ari diren atletek gaitasuna edukiko duten ura harrapatzeko. Lau buelta faltako dira, bueltatik pasatzen direnean, hau da, 1.200 metro. Eta, ikusiko dugu, izango nuke orain, nahiko kontrolatu albera lasterketa, etzaio bereziki impostatu ikusten hau ere, askotan ikusi daiteke atlete ikusten denean lasai doaztela tentsiori gabe, bitu ja, esan bezala, ez? Neutralizatu dute eta azkar pasa dute bigarren zikoan atleta, nik uste bigarren taldetxo horrek aukerak eduki ditzakela, baina ikusiko dugu segundu baino esfortzu bat egin dute orain bertara iristeko, eta orain dikan 30-40 bat metro falta zaizkide. Bai. Momentu gogorrenean gaude orain, probako momentu gogorrenean. Hau da, aurretik dijoan atletak momentu hontan dudak sortuko zaizkio buruan, ea gai izan behar den iristea, mantentzea ritmoa, atzetik dijoaztenak bestera batea pentsatu dezakete, zai daude, aurrekoak kale egiten duen, hortarako prest egon behar dira, kale eginezkero aurreko harrapatzea jungo dira, beran, oain mentalki oso momentu garrantzitsua eta bakoitzaren indar, barneko indar hori azaleratzen da. Hemen ikusten da bidez, plan hontan. Ikusten da jo solteo, tentsiori gabe, oso garrantzitsua da korri egiterako garaian batez ere. Hemendik gora tentsiorik ez edukitzea. Baina baita ikusten da, normalean, olako atletek oso saltari ditu. Pin ikusten dira zen. Orain jada apoioak astunagoak egiten dira, normalaren bezala, 2 buelta bat faltan ditugula. Orain dira momentu kritikoenak, azkeneko 800 metroak, ikusten tartea handia dela. Bai, ondo ikusten zaiola ere, nik uste gauza oso arraroa gertatu beharko litzatekela lehenengo posizio hori galtzeko. Esaten den bezala oso fluido, oso errez ikusten zaio, atzetik datotzenak agian ordaintzen ari dira pixka bat esfortzua. Bai, berroitan bai, eta azkeneko bueltan sartzen direnean ja psikologikoki oso zaila izango da bera etortzea. 10 metro, remontatzeko aukera bat dago, 50 metro, remontatzea katastrofe bat ematen ez bada, eta badirudi, esan bezala, ez Alcorconeko Mario Priego Madrildarrak estiludi, kanpotiko metzen estiludi, punto katastrofiko hortara iritsiko deni. Oso ondo, oso ondo. Bi buelta faltan beste. Bai, berarentzat, 200 metro, falta besterik ez? 13:05, denbora ona, gainea, okerrez banago, abiadura puntxu bat igo du, puntxu bat igo du, horrek isladatzen du zei indartxu iritsi den, oso ondo kontrolatu duela ritmoa, atzekoak ja, bigarren posturako lehian. Eta hemen garrantzitsua izan ditik, orain tartea dute, taktika puntutxo bat agian. Esan dugu, lehenengoak nik uste ikusi duela, berak 14 minutua, 11 segundu, 57 zentesimako marka du. Nik uste ikusi duela marka hori gainditzeko hortxe ibiliko dela. Egin beharko luke, azkeneko 200 bat, minutu ingurun. Ikusiko dugu gai den. Baina bigarren eta hirugarrenak, bigarren postua lehia dute, eta beraiek azkeneko momentu arte erasotzeko beharrik ere ez dute, beraz. Polita izango da hori ikustea, baina azkeneko 1 metroak, oso indartxu, oso ondo bukatzen. Ea marka lortzen duen, gogoratu, 14-11 nik uste lortu dezakela. Bai, errez, errez. Bai, lortuko du marka. Amarrin, behatzi, gutxigatik bada ere, ondo, marka pertsonola, eta, bueno, azkenean ikusi dugu, ezta? Bigarren atleta honek, bazuela puntutxo bat gehiago bada ere, bigarren postua, bigarren lortxala zuen Marvin Blancorentzat. Bai, hemen bakarka, bakoitzak bere lasterketa egiten, 14-34ko denbora oraintxe, Borja Perezek,
egin duena, eta esan bezala, 15 minutu azpitik korrika egiteak, badaki, nik uste jende asko badakila zer den, hiru minutu milako bat, hori da. luze egiten da. Bai, Bost, bai. du esango. Hemen, naiz eta ia 200 metro atzeago bukatzen ari diren atletak kontutan euki behar dugu, oraintxe 15 minutu osatu direla, ez direla makalak. Ez. Bat ere ez, ikusten da, gainera hemen badago jendea ere bere marka pertsonalagatik borrokatuko duen. Beraz, bueno, azkeneko metroa arte ez dena utziko. Hemen edozein lasterketa herrikoian irabazteko markak edo gaitasuna duten atletak dira denak, eta bueno, besterik gabe, nik uste beste urte betez ordiziko mitin polit bat eduki dugula eta, joder, esan bezala, nire eskaera pertsonala bada lau biderlareuna herrikoia mantentzea, baina hala eta guztiz ere, espero datorren urtean ere, gaur bezala eta pasaren urtean bezala, mundu mailako atletak ikusten jarraitzeko aukera edukitzea hemen ordizian. bai, eta bueno, esan dugun bezala, egun osoan esaten nahitu gea kondizioak, pixkat bildurgarri eztiek nasieran, izugarrizko beroa iragarrita zegoen, bueno, atletismoko probak, batez ere abiadurazkoa, jauziak ez dira iraupen luzeko proba, baina hala eta guztiz ere, geneukan bildurra, hemen, azken finean, hemen atletak, ez da bakarrik konpetitzen ari den momentuan, jende asko kanpotik etorri den jendea, gaur egunean zehar, izugarrizko beroa egin du, kondizioak ez zien bat erresak, orduan eskertzekoa, benetan jendea honeaino hurbildu dena, eta esan bezala, nik uste oso sari nagusi, ordiziko sari nagusi, Jose Antonio Peña nomenez egindako sari nagusi polita ikusi degula, nahasketatxo bat izan dugu, proba herrikoi puntutxo bat sartu dugu, goi mailako edo maila altuko errendimenduak edo lasterketak ikusi ditugu, probak ikusi ditugu, eta bueno, alde hortatik eta gure aldetik behintzat eskertu entzuten edo ikusten aritu zeaten jarraitzaile guztiei, espero barkatzea egin ditugun akatsak, eta bueno, gozatu ahal izatea gaurko atletismoko festa hontatik. Hori da, ondo bukatu astegura denoi eta gogoratu, ikusi nahi duenarentzat teledeporten egongo garela gutako asko datorren asteburuan Espainiako txapelketa absolutuan, besteak beste, hemen txindukiko atletak ere egongo direla, beraz, bueno, atletismoak ere ez duela etengo eta datorren urtean ere berriro hemen egongo garela. Bai, eskertu hemen Asier gurekin izateagatik. Eskerrik asko. Aipatu gainea, oraintxe saribila joan beharko dela, hemen dirudienez Gipuzkoar, lehenengo Gipuzkoar salkatu dalako, eta beraz, laizter izango dugu saria jasotzen, beraz, berari eskerrak, eta lehen esan dugun bezala, eskerrik asko guzti hori, eta hurrengo batera arte. Agur! Emakumezkoetan beste sari bat du, Malen Ruiz de Azua, Gipuzkoar onenaren saria. Malen Ruiz de Azua, ganadora del salto de pértiga, mejor atleta guipuzcoana. En este memorial, José Antonio Peña, el meeting de Ordizia.
Gipuzkoar honenaren saria, Asier Fernandez mindegiak eramango du, 47 eta 41 bateko marka egin eta gero hor dago. Asier Fernandez mindegia, garaile, Gipuzkoar honenaren nolabaiteko sailkapen honetan, Malen Ruiz Eaztua eta Asier Fernandez mindegia. Bueno, kadriak eganitza dautxako, lau bider lareuneko proba, lehen da biziko hiru kuadrilla. Zatozte, laukotea txata, hirugarren ikasiko gara. Bigarren ere gerturatu noski, Moreda, nor da Moreda? Moreda! Venga, zatozte, bigarren postuan zirkatuta. Eta garailea Zaito. Zatozte. Hirugarren sailkatuarentzat, txata kuadrillarentzat, Errealeko atletismo taldeko lau elastiko, lau kamiseta. Bigarren sailkatu den Moreda taldearentzat, laukote horrentzat, Ordizi hotelean lau lagunentzako bazkaria. Eta ez dakit, behar da aurrenekoa izateak, daukan sarien ez da txala, Ordiziako Garagardo azokan egingo den ekitaldi edo afari horretan lau lagunentzako lekua. Zaito, Morena eta Txato, Madrilla, lau bider lareun, sariketa honetako lehen hiru taldeak izan dira. Bueno, y azkenik, por último, vamos con la entrega de premios del 5000. Bueno, por último, tenemos, por supuesto, gero mitineko garaileak ere baditugu, noski. Ekitaldiko mitineko garaileak. Tercer clasificado, Josep Benker. Segundo clasificado, Marvin Blanco. Ganador, Mario Priego. Mario Priego, atletismo Alcorcón, ganador de este 5000. Segundo clasificado Marvin Blanco. Y tercer clasificado Josep Benker. Mitineko azkeneko proba
Mascolino. Mario Priego, Marvin Blanco eta Josep Becker. Bueno, eta azkenik mitin honetako bi garaileak falta ditugu, gizonezko bat eta emakumezko bat. Tenemos a los ganadores de este meeting de Ordicia. En categoría masculina, con esta mejor marca personal y el récord del meeting para Mohamed Atawi, 1:46.95 en la prueba de 800 masculinos. Aquí le tenemos, Soriona, felicidades Mohamed Atawi. Seigarren Ordiziako sari nagusi honen ganador de este sexto Gran Premio de Ordicia, Mohamed Atawi. Vale. Jonan del Caballero Zinegotxia eta Adurre Zenarro Ordiziako alkatea garailearekin. Vencedor de este meeting, Mohamed Atawi, con ese tiempo de 1:46.95, ganador en la categoría masculina. Con esa sorpresa agradable que hemos tenido hoy en la prueba de 100 femenino, Osgarri Anoski, hace denbora gutxieneko markarekin, Karine Horn. Garaile, vencedora del meeting, Gran Premio de Ordicia. Jonan del Caballero Zinegotziaren, Adur Ezenarro, Ordiziko alkatearen, txapela, eta edari apartxu hori Karina Hornentzat, hortxe txarra beranentzat, 11:07 hori denbora, gutxieneko denbora egina dauka munduko atletismo txapelketarako. Zoriona! Bueno, donen bestez, hementxe amaitu zatean behar dugu. Txitoki Atletismo elkarteak halako adorearekin eta
eta tentuarekin eta aleginarekin haizeak eta eguraldiak kontra izan baldin baditugu ere hemen antolatu duen Peñaren omeneko ordizia sari nagusiaren 6. ekitaldia babesle guztiek, erakunde publiko, pribatu, babesle nornai kontuan izan nahi du antolakuntzak eta esker honeko mezua zabaldu. Ondorengo urteetan ere bere garaian Peñak atletismoaren alde egin zuena, nolabait ere itzul diezaiogun berari, gizarteari eta kirol bizitzari. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Puede que haya dicho hurren arte. Una pregunta, vale, es que sé que tengo que desmontar la pantalla, entonces no sé qué tengo que hacer. ¿Llevo la cámara y todo entonces también? Sí, a mí también me toca la pantalla.